Kaixo egunon, ongi etorriak Antigoko pelota txapelketako azkenetara, finaletara. Gaur egun handia, abuztuako 29 afizionatu mailan kontutan hartzeko eguna, 78 urtez, hobeto esan 78 edizioz Antigon pelota jokatzen ari dela urtea gehiago. Ze urteren batzudan eten egon baizen, orain 84 urte hasi baizen txapelketa, baina 78 edizioa gaur. Eta orain arteko egun guztietan, Antzolan gogoratuko dugu hasi ginela, 8 egun gehiago zemen gaur 8. Aurreko egunetan bezalaxe, Antigoko pilotalekua jendez lepo. 3 partidu, zein baino zein erakargarriagoak, lehena emakumezko mailako finala izango dugu, hementxe etxekoa dugun Arraiza, lehen urtean garaia izan zen Gaminderekin batera, Gerriko Gorriz eta Gerriko Urdinez, Salsamendi eta Agirre. Gero promesa mailakoa, gero Eloite mailakoa, eta egun hauetan esan dugu, Antigoko txapelketarako egunero, sarrera guztiak saldo egiten direla. Eta GLA baino, 40 minutu, 45 minutu lehenago jartzen dela txartela zintzilikatoa zerrarerik ez dago. Sarrerak agortu egin dira. Gaur bizia da, 7 baino dezentez lehenago, 6:30 lehenengo pelotazaleak hurbildu dira onuntza, kola egitera sarrerak naiz goizeko 9 saltzen hasi. Eta bitxia izan da, iaz lehen etorri zen persona berdina, aurten ere, onuntzaratzen aurrena izan dela. Oiartzuarra, berarekin egindako hitzak entzungo dituzue. Kaixo egunon, goizeko 9 puntuan, eta badago jendea, lehen urtean eta beste urte askotan bezalaxe, goizean goiz etortzen dena, sarrera gerozteko, kola egitera eta txanda jartzea. Joan de urteko aurpegi ezagun bat tokatu zait. Iaz bezalaxe, etortzen aurrena, egunon. Egunon. Nola zure izena? Erikusi. Goizeko 6 eta 8 ebaina mentzina. Hori da, 6 eta 8 itxinez, bai. Lo egiteko beldurrez, edo... Sarrera. Sarrerarik ez dugu gutatzen beldurrez? Bai. Lehen urtea 7 margutxi eta lehenengo nintzen, mila zaten, bazkare, goizago etorri, eta ber. Oien Etxebarriaren izan zen. Bai. Eta ber, norte hazen dut. 3. gotik. Hori da, zer beste bi urtetan hemen izan duzu finalean, galdu egin du gitarrieta bat, gainerakoan txapelketako partidotera etorri altzera. Bai, izan du naiz. Gustora, bai, gero gurekin eta oso. Bai. Urren urtean tokatzen batean badare, goizako izan. Hoi, balor, gemetu nota, no? Ez ondo, gustan. Zerrik asko egun onda gozatu. Bada, bizker. Oiartzutik oso garaiz. Horantxe, 4 ordu pasa etorri denak, ez bakarri beran, bera eta bere lagunak, sarrerak eraostean. Eta garaiz etorri den beste lagun bat, Mirian Arraiza, pelotaria Antigokoa da, pilotalekutik gertukoa, hementxe egina pelotaria, ondoan dagoen Izurun elkarteko klubekoa, Mirian Arraiza lagunekin, eta oraindik bere lagunak hor daude, berak hainbat txapelketetan, hainbat torneotan erabili dituen kamisetekin, eta gaur jarraitzaileak egin duena, zalantzari gabe, Mirian Arraiza. Berarekin egindako hitzak ere entzungo ditugu. Pelotaren artean, gure lehenengo konbidatua, Mirian Arraiza gona. Zuka baino, zu beste guztia uzalxe, garaiz oso goiz etorri zera. Bai, azkenean baitut lagunak igual ez direnak baziko zortzetan hemen kola egitera etorri, eta haiengatik, behin batik. Zarrera batzuk garantizen dut dauzkazu, baina ez da jaina ez da. Hori da. Azkenean ikuste da txapelketa jende soketorren nahi duna finalera, eta hemen egoteko, zori txarrez, goiz jaiki gara. Finala, pelotari duten zantzure ilusiorik handien afilon batek egiten du. Baina zuko izan da horien egiten ilusionean. Hori da. Kriston ilusioak egiten duen egotea, jende asko etorko zait ikustera, aldi beran ere txikiratik anjolastueten fondi baten jolazteak uste ilusio egiten du. Beti, así que bai. Gaminderik izan lehen urtean gaminde final jokatu eta gainera irabazi zuen lagun karrutazu. Bai. Nahiko txogoten gara ere, kantxa eta kantxatik kanpo, oso dara batera izanarekin, eta espero beste partitan beste lagorrera ulertzea, eta suerte dut. Beste pareja Sasain eta Maro Agirre oso kompletua dira, azkenean asko komentatu dute, aurrean kriston mina egiten dute, eta horrek, partidu polita kuko dugula esetan, baina uste gogoekin eta ondo jokatuz bilatu ezakegula. Eskerrik asko eta suerte.
guztienak anaioan hartu benetan. Etorkizuna pentsatzen dut zen egitela, baina denak ere kirol mundutik bideratu nahi zagotenak. Bagoaz gure kontamitatu gira, gaur beste imetorketa bezalaxe, Jon Alberdi deitu izango dugu gurekin. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Izango ditugu lehenengo zozketa bezala, beti bezala, baita bigarren zozketa inurriaren ardoan eta Euskal Sagardoan. Bueno, etorri gara gure kontaketa tokira, laster pentsatzen dugu hemen izango dela gurekin Jon Alberdi, lehenengo partidoko protagonistak berotzen, eta epaileek, txapelketa guztiak izan ditugun lagunak, Mikel Txoperino eta Mikel Arroyo, preste minutak aurrera joanela, protagonistei deitzeko, Andiogoko txistularikin batera, hemen paseoa egiteko eta kantxara. Eta gaur, ez dakite, jendeak alako ikara zeukan, sarreretarako izango ote da ez ote da izango. Beste egunetan baino, zalaparta gutxiago izan da, sarrera gutxiago ere bai izan dizute saldu direla, baina beste egunetan jende asko zen sarreretik gabe gelditzen zena, gaur bakarren bat gelditu da, baina egia esan ez hainbeste. Eta lehenengo partideko protagonistak aipatu ditugu, bigarrenean Ramirez eta Apeztegia bigarrena izango ditugu, gaur bi anai, lehenengo aldiz tokatzen dira bi anaiak elkarrekin finala jokatu izatea, bi anaiak elkarrekin hemen txapelketako lehenengo gunean izan ziren. Baina gaur, Unai Ramirez eta Ogaitz Apeztegia bigarrena, Ibon Ibarra eta Álvaro Cansecoren kontra izango dira. Eta hirugarren partiduan, gizonezkoen elite mailako partiduan, Unai Ramirez, Einaute Lizeaga eta Asier Balerdi Gerriko Gorriz, Oian Etxeberria eta Unai Apeztegia lehena Gerriko Ordinez. Oian Etxeberriaren kasua, bitxia da, biet zukatu da hemen finalan digon. Bietan promesa mailan. Eta bietan galdu egin du 22 eta 21 emaitzarekin. Ondo dago, finera iristea, ez da edozein iristen, baina berak nahi duena da, Antigon behingoz, titulu bat irabazi, oraingoz ez da posible izan. Iaz gogoratuko dugu, orduan Leonetekin batera, Zestao eta Garainaren kontra galduzuela tanto batez, 22 eta 21, eta orain bi urte, orduan Sotilekin batera, Rekalde eta Elortzen kontra galduzuela. Eta emakumezkoena esan dut, hemen lau pelotaroetatik bakar bat daukagula txapela irabazi duena, hain zuzen ere Gaminde, eta Gamindek lehen urtean lortu zuen titulua Txegariarekin batera Zabaleta eta Mendibururen kontra. Pilotaleko aurrera eramateko, hainbat laguntzaile izan ditugu, hainbat babesle, ze esanik ez, Antigoko auzoko tabernak. Ikusi ditzagun, gaur ere segurunago taberna bat baino gehiagotan, ja ordu hontarako telebista piztuta izango dutela, hala baldin bada behintzat, agurtu ditzagun, Antigoko bodegoikoak, malandrinokoak, zarikakoak, Olillos tabernakoak, torri zaigo, Jon Alberdi, Espaldikokoak, Urgain, Teresatxo, Bentaberri, zozketarako polito eta guzti torri zaigo, gaur sari asko dago. Jon Alberdi, egunan? Egunon, Iñaki. Era bat kaskamotz etorri zea, ia moztu garria. Uste uneno belaxe, belarrita... Ala tokatzen zen? Tokatu, jendeak esaten zian, handik motzak atzuten baina, netzako ja belarrik ikutzek junen hileak, fuera.
Bapaino gehiago sobetzen, oaino gotu zaude jamontzarekin. Okerra hori esan diate. Bueno, iritzi zaigu laguna handia ba, Julen. Bai. Genial politiak esperoia, Bai. Jendia tope seguru, sarrera uzi salduta Iñaki. Bai. Hemen dazkau txistularik eta egun oso politia izan. Jendeak oso gustora hartzen ditu gainare txistulariak. Bai. Hemen plazera ateratzen direnean, Bai, denak epres daude. Segur nago gaur etxaloka jarriko dituzela, han. Hasi dira. Nola antzematen den Mirian Arraiza, mintxe auzokoa dugula, Bai, Mirian Arraiza, Ez uste Mirian Arraiza. Partido gutxitan bezalaxe jendea hor da, kanixietak inda fugurean da pasatzen da bezala eta pelotan ere bai noski patatzen dela. Bai, Mirianek bertakua da, antigotarra da, ez? Bai. Antigotarra. Izurun klubekoa, Bai. pilotarakoa oso ondo zagozen duena. Hau partido bakarra jokatuta daude. Mirianek motiboak ondo jokatzeko esan dut emintzekoa delako. Gamindek motiboak hemen beste txapetu nire izan delako, baina motiboak ere Laiga Salsamendik eta Naroa Agirrek ere bai. Oso maila honarekin iristen dira laurak ere. Bai, da ez dakit, konfunditu igual ingo naiz, baina Laia eta Naroa gehi igual txapele bat atea eta eukiko hemen antiguan, o finale mal jokatuta behintzat. Bai, segi, Jolen. Bai, finale mal jokatuta behintzat seguru, eta ikusiko dugu. Goize bada, Iñaki, normalen partiduk atxaldetan o gauetan jokatuta otxugo ongoia, baina bueno, ikusiko dugu, goizeko amaikak ebadia, baina ikuste dugu, giro egarra do, jokatzeko bero txo igual, baina kamisetak eguzkita azkeia denak eta seguru ondo azteia lalauak. Bueno, talen esan dut gaur repeztegia nahiak hemen ditugula, gero entzungo duzu, beren amarekin, nerearekin egin dugun elkarrizketa, bizitza guztia honek ere frontoian. Aurrena Unai, bere egun senarra lehen senarra geha zuenean, gero bi semeak ere pelotari, bera ere pelotan fronten izan oraindik ere biltzen dena eta bizitza guztia frontoian da oso guztua. Bai, esan izu, nik apezegia bi anaiak intratu hona, gukin udaran da partidu desentako bat urtero eta komentatu zuen, gure ama leku guztia etortzea. Atxa egon ez egon, beha pelota guztia zaio, kasi gu baino gehiago esatezun. Zaudeten tokian zaudetela, mezuren bat bidali nahi baldi madiguzue, lasai bidali. Badakezu ezarri egin behar duzuen. Hortxe, YouTubeen zaudeten bezala, bidali mezua, badaki ja ordu gontalako jarraizaia zaudetela, eta begira esan duleno, Mirian Arraizak zen jarraizaile duen, zutek ikusi duzue. Hori da, zalaparta, ze polita den. Bai, lagun talde politia garri, bai. Denak ere kamisetakin da. Eta noski, enara Arraizaren bikota denezkero, horrentzat ere Mirianen adina txalo. Bai, gaur gaminde bertakotzat hartuko bai. Neri asko gustatzei partidua. Lehen gogunean enara gaminde sekulako partida gokatu zuen. Peletari asko emanaz, defenditu ere ondo. Eta gaur ikuskizun. Esan dako, tarteka gogoratuko da, baina mezuren bat bidali nahi baldin baduzue, lase bidali, ateratzen den lantxa bertan zenbat ari zeraten zuzenean jarraitzen. Jende asko. Bi epaileak lau pelotariak agurtu. Mikel Arroiok txapa irera. Gorri. Ikusiko dugu gaur laiak sakez, hainbesteko mina iteko aukera dakan, Gaur
lehengon kapellan egon da juza, baina saketik mina handia intzion. Gaur berriz Gaminde dakatzen, sake gerrestatzeko eta emakume pelotari onena izangoa, dala esango nuke gaur egun Gaminde eta harrituko liake asko, 9 tanto sakez sartuko balitu. Sake Mirin Arraizarentzat gu prest gure kronometroa abian jartzeko. Eta hemen da, 21 urteko Donostiarra eta Antigoko Kirol Elkarteko fisi bezala lan egiten dut eta ikasketekin aurrera segitzen dena sake ateratzen. Sake gurutzatu da. Ostean botekin ez jarri, ezkerrez Agirrek erantzun. Gamindek, lautik ezkerrez. Arroak eraman, Mirian, irugarren pasatik, joz hartako atzera, kantza erdian. Arroa zeitik. Zango dugu final ontarako, pelota jartzen Juan Mari Arteaga izan dugula, bere garaian profesional izan dakoa. Haureko izan Luis Zintzo retorri da, pelota jartzen. Momentuz, aizakiari gabeko lehenengo pelota. Bai, Otiare desentekoa gala esango nuke eta iruditzen zait nila aurrekotan bezala erreboten bat beste ikusi behula Iñaki, Gaminden eskubi hortatik azeta bat ez. Ze ondo moztu duen Gamindek pelota, baina Zazamendik eraman. Atzean jarri Miranek eta bat eta huts. Bai, izkion espero nik uste bit, ezkerragin nahi eta izatu, hemen bigarren botea lurren ez duin, Iñaki hemen pelotarien deskantzutzako jarrita dauden ziletak junda. Sake Arraizarentzat. Atera du. Eskuiniz Agirrek erantzun. Ezkerrez Gaminde. Bueno, esaten diate, Zaltzamendik irabazi zuen, baina buruz buru. Bai. Buruz buru orain 5 urte irabazi zuen, orduan Olatzarri Zabalagaren kontra, baina binakakoetan, ni binakakoetan zari nintzen, binakakoetan ez du irabazi, lau hauetako Gamindek ez du. Gamindek, Laiz Zaltzamendik, orain 5 urteko finala, orduan hemen 8 eta 14 Olatzarri Zabalagari irabazi. Ezkoinez Gamindek etzi, ezkerrez Laiak, atzera Arraizak, Agirre. Gaminde laugarren pasatik. Lehenengo tantoa peloteatu da, bigarrena ere bai. Arraizak itentzia guztiarekin Zabalera, jaso Laiak, Gaminen pelotaka da, Boleaz Agirrek eraman, Gaminde txeko almoztu, tanto, ondo Gaminde. Bonita izan da, 10 eta huts. Mirianek deja Zabalea oso hausar botau, partida hasiera eta Laia aurrelari handiak ondon. Aurkari, baina bai, Mirian hausar deja Zabalea botau eta hortik aurrera Gamindek bi pelotaz eta botatu eta altura. Arraiza sakean. Boleaz Laiak erantzun, justu, faltazko. Nioen justu, ez da justu ere, ez da llegatu. 3 eta huts. Zaltzamendik zaietu da sake erantzuten, 3 eta huts. Oso serioa, seria ordinak, Eta gorrik, oso seria ikusten bilak. Bote egin laugarren kuadroan, sake Arroa, kontuz zuietzun urte. Arruna tanto. Pasako arrastra, egin boti Boleaz, segatu da. Naroa Agirre pelota eramaten, ez eraman, eta lau eta huts. Sake zegindako bigarna. Aurrekoa Zaltzamendik eraman gabe utzi duena, eta Agirre. Sakera Miriam. Laugarren kuadroan bote egin, sakea gurutzatu. Arrimatutako zeitik ezkerrez atera Agirrek. Gaminde. Irutik. 6. kuadrotik Agirrek eraman. Arraizak ezkerrez, txoko lutx. Alde indio, Dejada botatzen, baina txapazpira. Agir Iñaki, nahi ez zait diritu. Nik uste alde indiola pixkat. Boteare ez da ondo jarri, nahiko oker jopelduta eta... Aber errepikapena. Nahi ala iritu zairintzen, behaz tartekin zogula. Altxatzea jundala eta alde indiola. Saka Zaltzamendik irentza, bat eta lau. Atere du. Gaminde zeitik.
Agirre. Lautik Gamindek Zabalera. Agirrek ez gizaz. Bostu da bat. Gamindek egindako bigarren tanta. Elegantea da Gaminde, pelotan. Bi esku luzein da. Libre jotzeu da. Earki dirikitz. Arraiza. Zake ateratzera. Laugarren kuadroan botea, zakea gurutzatu. Eskuinez Agirre. Gamindek Lautik. Zamendi Lautik. Hirugarren kuadroan. Arraizaren pelotaka da hona da, arreboteko zulundotik. Ez zineraman Agirrek. Hau da, partidua zerako horriena. Bai. Segi eta bat eta oso ondo jokatuz. Bikote oso nahiken hasia, bai. Nada horrekotan hasieran geixo kostatu zitzaien, gero erditik aurrera buskatu zuen partidua. Gaur berriz komunikatzen elkarrekin. Tantua dominatzen, saketikan da oso ondo ikustet, Batzutan intzate inaki bertan jogatzen zuen batzuk azikeia, beste batzuk okildu. Hori beti pasatzen da, Bai. Eta berdin batzuk jende asko dagoenean kokiltzen dira, eta beste batzuk hazi egiten dira. Hori da. Jende gutxi dagoenean izutu ere, bai, akiltzen jende gutxi. Bai, denetik. Hor, denetik dago. Zu nolako zeinen, nolako zerazu? Zu beti hazi. Beti hazi ez, baina bai, jendekin da orokorren, bai, zezkit partidu latxarrakatea finaletan da. Hemen Antiguon esatei zute, azken urtea adinean muga honekin jokatu da finala galdu inen, da nintzen guztua behatu finalekin, baina bestela Jende asko dagoenean beti hobeto. Esango nizuke hazi igual, bai. Bueno, batatu jokoan da, zi eta bateko horriak iragozten. Arraizak ezkerrez, zu ondo jo. Zatxarraz esan diren zat. Azeratu, Gaminik eskuinez, boleaz osamendik. Arraizak moztu Zabalera, jaso osamendik. Gamindek, hirugarren kuadratik. Agirre. Gaminde bostatia. Sotamanoz, laiak dejada botona izan du airez pelota hor txokora. Galdu duen, lehenengo pelota da, zazpieta bat, dago partidua zera. Bai, laia aida saiatzen baino sartu da bolean baten da baino Sotamanoz deja nahi izan du baino Gamindik ez baitu uzten pelota bi kuadron errezik ikat behartutara esartzen nahi da. Zakea Arraizantza. Ezkerrez Gora. Ezkerreman gora joan zaio. Naro Agirrire pelota. Hauxe bai ez nuela espero. Olako partidua zera. Helen, sortzi eta bat partidua ziordu, no? Gaminde leku guztietan nahi da irazten, ez? Jokatzetun partidu ja guztik irazitetu eta finalaketare bai. Eta finaletan beti beha favorita izan da, baina frontoi honetan berezia da, frontoi hau bakigu eta, bueno, igual kontra itxeko hori behai errexagoa frontoi hau. Baina, bueno, oaingoz, ez zinen nahi dia. Zamendi txakora. Gaminde bera, aurrera joan da azkerrez, atzean jarri du. Agirre. Gaminde eskuinez. Agirre bosteretik. Arraiza pelota bila laugarreko dara. Zamendik, Zabalera. Arraizak eskuinez eraman. Zatxarra Zamendik entzat. Bota dejada txakora. Gaminde jaso. Atzera Zamendik. Gamindeko olea ez zuzin eraman. Zamendik apuntatzen digon tantoa da. 10-8koa. Bailaiak bere joku ate behar du ez, partidua aurreatean nahi baue. Atzea batzutan beharture bai ez, Gaminde hortxera hortxokon irian laguntzen, batzutan zulok ikitzeko atzeatea eta gero tanto dure. Zakea Zamendik. Ezkerraz Gaminde, ondo. Lautaretik Agirre. Gaminderen peloteka da. Eskuinez Agirre. Gamindek ederke gozatuz. Bolea Zamendik eraman. Arraizak bota dejada Zabalera. Zamendik ez zerretu. Arraizak egindako bosgarret tantoa.
bederatzi eta bi. Oso ondo ari da, Ne bere meritoa. Osar botau deka da, igarren abau, zahalia motatzen da. Mezuren bat bidali nahi baldin bat zuen, nondik jarraitzen ari zerate txarliketa, nondik jarraitzen ari zerate finala. Nola ikusten dituzue, nahi duzuna zenaz, mezua bidali. Erreboteko zulu ondora, eta nonto. 10 eta 2. Asoi egin dako? Lau. Zakarekin lau. Haugarrena. Bat saltzamendik eraman gabe utzi duenek, dute utzekoa, eta gero 3 gehiago agirrek utzi duenak. 10 eta 2. Bikaina, teu. Zake Arraizak. Agirrek. Zeitik ezin. Zakearekin 5. Eta asko da. Bai, gara jontako bai. Baita naroak. Eta gaituneago de. Xente bai. Mendik jau, Iñaki, futbolzale batzuk. Realen aurkarik igual izango dira. Anjol taldeko futbol jokalari dira bai. O taldekin beko, bai. Gaur jokatzeu enoski? Azaleko 7. Bai, 7, anoetan. Arraizak atzea jarritakoa. Katalunia aldean bere garaian ere bazen, pelotarako afizio ikaragarria, gaur egun ere badago, baina lengoarekin konbarago gutxi. Bai, profesional mailako inbeste pelotaleko ere baziren da haik ere joan ziren, bai palakoak, bai zestazkoak, baina afizio ikaragarria bai. Nimune gontzera balte borren dut? Ez, Iñaki, ni unitzan Club Deportivo Barcelona. Bai, hemen antiguon... Club de los Navarros, esaten da. Bai, ez dakit klub, baina zea zan, nonga ninde jaldin gora. Bai, Kalonge antiguo karrada Kalonge, bai. Nun bate hango Javi... Zagerango klubetakoekin, ez dakit nola zen, San Fermin, Navarros, ez dakit nola zen da... Kluba, bai, igual. Hauek espainolekoak gaur ratzaldeko 7etan, Realak. Ea irabazten duen. Irabazten duen Realak. Javi Barcelonako gizon bat, keragarrizko afizioa honea tortzen da urtero. Eta bere semeak etortzen zituen, haiek ere pelotan ikusten ziren. Bai, Andren semeko zion, bai. Kalongen bitartez, hemen ikusi zigun partidu bat, eta Javi esan zuen, oie, yo quiero el partido ese en Barcelona. Adetxu zigun, jun ginen, lau pelotariaren jokatzen. Igual bai, baina guk jogatu benun, esate dizut, frontoi bat, itxaso ondon sortuta zion. Elegante askota, arki tratatu zigun. Bueno, hori, lehen afizio ikaragarria zegoela, orain ere hongo da afizioa, baina ez lehen. Zasamendi Zabalera, Arraizak ezkerrez jaso. Zasamendik 3. kuadratu. Gaminde, golea zerama Zasamendik. Arraizak iritik. Zasamendik ezkerrez bota Zabalera, ondo Gaminde. Lautik Agirre Zabalera, jaso Gamindek. Zuen baixa murra hoxe. Zasamendi, urdinak ari dira tanto dominatzen. Gamindek atzera. Agirre. Bostetik Gaminde. Bostetik Agirre. Ara. Arraizak ia bere zeraino botan egin da pelota. Boste da hori. Arraizak alduten 2. pelota. Ondo sartu eskun, Urtua behatuko zen. Nio, kontoi berezia dugu hau. Kontoi hortan, ontan falta. Zake Zasamendi gaz. Zake intentzi guztiarekin Zabalera ateratakoa, Gaminde gondo, Arne gondo eta eraman du. Zasamendi Zabalera, Arraiza. Zasamendik iruti dejada txokora. Arraizaren biporetakoa, ondo Zasamendik, Gamindek eskuinez, Agirre azerak akorrika, Bosetik eskuinez eraman. Gaminde, Gautik, ezkerrez Agirrak ezin. Gaminderi apuntatzen diaguna da, 13 eta 5. Bizi eskerparetan da sartu. Aroak ekartzitu,
pelota zaila goke. Oan gontan utxin du. Inden, ditua. 15 minutu, partidu hasi dela, jokatu direnak 18 tanto, eta bitetik 6 sakez egindakoak. 5 Mirin Arraizak, bat Daia Josomet. Erantzun sakea dira. Gaminek azkarra. Zeitik Agirre osan da. Lauterretik Gaminde. Agirre. Gaminek dejada botada gaizki. Orain intentzi guztiarekin botatu gela Julen. Baina, txapazpira pantzaio 6 eta 13. Nioetzekan behar handik, bi irupelota jota zeon handik dominatzen nahi izan, hor aurretik behar jotzen nahi izan, da laia bertantzekan, deja da horta ailatuko zen laia. Zamendi, 6 eta 13. Sake atera du. Gamindeke errebotetik, sake agora. Bueno, badatoz urdinak egin aquí. Pixkanaka badatoz. Oain digan zuloa, baina sake harra indu baina laiak, Alare ikusi deu Gamindek, Seiterditik ezkerpa etea hartutako pelota. Ezkerra luze egin da jarri eta goiko txapa. Beste sake hon bat. Ezkerra Gamindek erantzun. Zokora Sasamendik eta tanto. Bueno, no solo egin izan batek hau painaki dio. Este batek zezatek otro, hasta que se lesiona. Este batek están farmeando ahora. Vale. Oixe. Zerbait bidali nahi baldin baduzue, lase bidali eta irakurtzeko moduko baldin bada, irakurriko dugu. 5 tantora etorri dela, Julen. Egon dira, 9 tantoz 11 eta 2 galtzen, egon dira, 5 tantora etorri. Bai, laia pixka da, berpiztean da, emozioa sartzien partidai. Agirre. Ondo egia. Gaminde bostetik. Gamindek iruti zazoperata. Sasamendik ezkerra zeraman. Arraiza. Gamindek ezkerra. Sasamendik laugarren kuadratu. Aso Arraizak. Sasamendik ez duen dago gantzoa. Gamindek atzeratu. Agirre zeitik... Baleko du. Bidenen pelotak batzen arrotua. Zeitik Agirre. Gamindek lautik jaso. Aber, juezak. Vuelta. Bai, ondo eman da. Airutze zain egin. Errendik abenamen dago. Agirre jokako pelota. Gaminde. Horre... Utsu inabila, maik. Sasamendi eta Arraizak elkarrekin tupuzte egiten dute. Nahi gabe indu, baina traba indio, eta bultan... Sasamendi gentzazak, 8 eta 13. Zake atera. Zeitik Gaminde. Eskoin ezagirra. Gaminde. Agirrak ezkerrez. Arraiza pelota bila Laura etorri, baina Gaminde jatza. Ezkerrez Agirre. Arraizak botera kantza erdierditik. Bikaina pelotaka da. Agirrek ezkerrez eraman. Gaminderen zat. Honek irutaritik. Sasamendik ezkerra irez. Lautik Gaminde. Sasamendik ezkerrez txekora. Gaminde bera eta... Gaminde berak erabaki da hori bajatea. Eta ezkerrez galdu egin du. Ba ordinen zat behar zigarruna lautantara torri dela Julen. Bai, hauan gorri denboa, Bai, apiskat joko gehitxo sartzen nahi da, eta... Gorriek atzeen hartzea erabaki dute. Besteak beste... 13 eta 5 galtzen ari ziren, eta 4 utxeko partziala sartu dutelako, 4 segia. Bai, laia apiskat sartzen nahi da, joko gehiago, eta naroare... Eman nahi da, guain, pelota guztik gartzen nahi da, eta... Gorri gutxein dako pare batekin meritokin. Batu, ja. Urdinak, Sasamedi eta Agirre hau jokatzen jarritzeko desiatzen daude, baina bestak ez dute presarik. Ez, gorriri guain
nekatu ez zian ingo noski, baina esate duen asko. Ez taktikoki aurkarik tanto hilara bat itxaizuenen, batzutan gelditu, eta Besteen bolada mostea aiakin, usiko dugu haber. helburu hori izaten da. Sakea Sasamendik. Sakearekin bitan lortu ditu. Arraizak 5. Ordo Sasamendik. Laugarren kuadroan botea egin. Sake arroa atera du. Ezkerrez Gamindek ez zinera. 10 eta 9. Armaileta behiratu eta beak harri dura aurpegia jarri du, bere buruekin. Hala, ez dute haman resto banik. Sasamendik Sakearekin egindako hirugarrena. Sasamendik. Sake atera du erdi-erdira. Gamindek eskuinez txokora erantzun. Sasamendik txokora jokatu, Arraiza jaso. Sasamendik biparetakoa, Arraiza biagatu, eta eraman. Sasamendik. Gamindek lautik. Eskuiniz Agirra zetzi. Arraiza. Sasamendik irutaretik. Arraizak eraman. Sasamendik txokora arroegi utzi du. Gamindek indartzu zabalera. Aire Sasamendik eraman. Gaminderen pelotaka da, puskatuz, boleaz Agirrak eraman. Arraiza. Ezkerre Sasamendik. Gamindek irutik, edarki atera du pelota eta ezkerre zatzean jarri. Eskuiniz Agirrak utz. 4-10. Alde indio, bai. Ixe, negi azkenean gertu, Eta horrenta imostea, gorrik. Egon behan pelota hartu, bizixego ala esango nuke eta gorrik. 4-10. Sakea Mirin Arraizaren zat. 2 tanto daramazza sakezekin da. Horietako 4, Agirre atzelariak erantzun gabe utzi ditu. Bestea, Sasamendi aurrelaria. Arraizaren sakea 6tik eraman Agirre. Gaminde. Eskuinez eraman ondo Agirre. Arraizak aukera, indartu zabalera, aire Sasamendi zabalean utzi. Arraizak atzera, bolea Sasamendik, ezin. Agirrek eskatu dio, baina laia sartu da pelotari jokatzera. Konfiantza handia, galaiak bolea hortan. Bizi ematio gaina, etzu posenare, milian ejoi dio eta pixkat atzeaka etorrita sartua, baina bai, naroare kolokatuta zeon da, eskature lukatxu jau bentsat, mikrofonokine. 15-10. Ezkerrez Agirrek, baleko sakearen nintzuna. Gamindek irutik ezkerrez. Ormarin duzut alaxe da partelota hemen atzera. Ezkerrez ondo atera du Agirre. Gamindek antza erdi-erdian. Agirrek ezkerrez eraman. Arraizak irutik bota dejada zabalera. Txokora Sasamendik, Gamindek zabalera. Boleaz Sasamendik eraman. Arraiza. Bostertik Agirre oso. Gaminde. Aire zai. Dejada bai. Intentzio guztiarekin ibili bota du. Laia Sasamendik. Txokoan txapara jontzaio. Eta berriro arnasa. 16-10. Eta orain begira, urdinak eskatu batxeena. Pelota bizi guala gorrina, pareten irtera gehioak eta Seguraldi edarra dakagun, Bai. Jokatzeko ez dakit, Zehar eta zuketzenen pelotelauko irekitek ezagutu, baina lehena hemen eguzki galgatan zenat partidu, orduan eguzkia bete-betean. Bai ez? Hartzekintuena, gero itxizen, baina begira hor igeldo aldera zordingune edarri ikusten dian. Bai, lehante do, bai. Hau ez temperatura txekinarekin. Bai, jokatzeko ez dakite geho Iñaki galdetu gero ez duzu protariri, igual, baina jokatzeko igual bero behitxo esango gu eta temperatura gehiotzen zegoia ikusiko dugu, esango izu protarik. Temperatura bintzatek gurezu da mentxe esegitakoteko, goxoa dago, 25 gradu. Bai, egia da, pelota animatekin editzeken aurtengo txapiketan, esaten ziaten, antiguoko frontoia zautzen zuenak eta Pero arraitxe frontoi barru hortan, Ezea, plastiko hori, ebila tapatu baina berua eman bai esaten ziaten. Bai, aurrena, hori mugikorra da.
lehenengo urteetan, gura lionak inizkio garro esanetan, irekitzen zen, pero ondatu edo egintzen dala gatitu zen. Bai, honekin dikorra zen bide. Tetxo motikorra hau. Txokora laiak, ezkerrez arraizakora. Mirienek alduden hirugarren pelota. 11 eta 11. Bakoitzai bere denborak, ondo bali izan die, Bie. Arraizak egindako 8 tanto dauzka, horietatik 3 sakearekin. Salzamendi sake gurutzatua. Kaminde zeitik ondo atera. Golea zitzekoan Salzamendik, jaso Arraizak ez, kabura. Salzamendiren merituz, eta 4 tantora berriro. Gulen, 12 eta 16. Bai, eta partidoi arrisko handiek uste zaio, Pelota... Muina pelota moteltxo, bada pareten, orduan aia asaketik hasita hoxe. Eire saltzeko aukera gehiokin dabil, Gaminde arrazo gehiokin, aireak entzeko eta laia. Salzamendi esakea, Gamindek erantzun ikaina eman. Ezker dodorea dokan bezka. Gerren, ezkerrezko Arraizak. Aire zetxokoan Salzamendik, eta Gamindek aziko, Ostin diot eskat eta... 12 eta 16. Behar bezala maturtu gara. Berriro 3 tantora partida dagoela denen partida dagoela. Hasierako zulua hundi hortatik hasita poliki gertuatzen, da... Entxe dia, Beheratzi tantoko arrenta izan dute 11 eta 2. Horrik 6 tanto berrike oita dugu, baina... Zaka eta du Salzamendik. Zeitik Gamindik ezkerrez erantzun. Salzamendik irutik, kantza erdian. Arraizaren pelotaka da. Agirre. Gaminek askuinez. Ezkerrez Salzamendik. Lautik Gamindak etzi. Salzamendik lautik atera. Ez da txarra Arraizaren zat. Luzez jokatuz arrimatu ezkerrez naroak eraman. Ezkerrez Gaminde. Ezkerrez Salzamendik. Erdi dutxek inek, baina hona izan da, horren Gaminde zabalera eta tanto. Gara tantoa. Bai. Hor dako guarrepikapena. Txokan utzitako alaiak. Eta Gamindezako zorbatu jasotzearekin, ezkerrez zabalen jarritakoarekin, 17 eta 13. Bai, gaiak ez da egin nahi eta omai gabe jo. Zerroko paradita hori guzti nahi gabe atea zaioa, hain ondo eta indek bikaina sartu jo. Garri ailatu eta... Eskoin Zagerrek. Arraiza zabal eta aire Salzamendi. Arraizaren pelotaka da. Zogot etente egin dio Agirreri, eraman du. Lauteretik Gamindezek. Agirre. Gamindek lautik ezkerrez txokoan. Salzamendik txokora jokatu ezkerrez. Ezin jaso Gamindek. Salzamendik aputatzen egon tantoa da. 14 eta 17. Bai, handik hain laia, Pentsatuko zu, laiak inara hor txeuko zu lan txokoan zaindari, baina izi jo eta ezkerrok sartu eta etxita txio inarantzeko eta zin izan dut oso. Salzamendik ezakea. Erreboteko segundotik, eraman Gamindek. Irutik Salzamendi. Bostean Gaminde. Agirre. Eskoinu Gaminde. Agirrek bostetik jaso. Arrimadutakoa Gamindek txokora ezkerrez. Salzamendik ere txokoan, Gamindek ezkerrez jaso. Eskoinu zara. Salzamendik adutako laugarna. Garai txarra, pelota gora botatzeko. Justu gehien behar zutenean, ze alde egoten den, Hiru tantora egon, bira jartzeko aukera, edo orain bezala, Laura berriro. Baita, hasiera parten, igual ez da hain importante ikusten, baina, ustez du, lago tanto, mamukaeran, katxa iteko, margen gutxiko. Kontuz, pasa. Okerra bezala xe.
Gaina, tarte pixkatekin egin dio, Hombre, futbolistetik atera orduko ikusi dugu, karreko bide hartzen zakela pelota horrek. Eta la jola. Salsamendi, 15-18. Atera duzukean. Gaminek. Dotorea daba, ezkerarekin ez era azkoinarekin. Gaminek ez dela. Azkoiniz Agirre. Gamine. Agirrek arrimatutako azkarrez atera. Raiza. Golea Zazamendi. Ezkerrez Arraizak. Airez... Ona izan dute da? Ona, zondo poza. Txara nende. Baina Zazamendirena ona. Zazamendin faltan. Bai. Txapa ez du zenekin, bueno, askokin ez dugu entzun, baina bai txapa izan da argi, bai. Vale. Bai. Ondo. Zalantza izan dut, Ni garbi ikusi edo ditzat, eta arroiok... Bai, arroiok garbi ikusi. Esku ez du garbi ditzat, bai. Emeretzi eta magoz Agirrek sake azkarrez jaso. Gamindek... Zazamendi jaso. Atzarra mikun ditzat. Airez Zazamendi. Mirenek ez duinez. Airez zatara Zazamendik. Hau dago, garrote atara duena Zazamendik. Gaminde. Lauteretik. Ezkerrez Agirrek ezin. Zon duena da. Gamindek egindako zeigarrena. Hogei. Eskun oso ondo, sartze baitu pelota, indar asko dauka, baina bizi atezei eskutik, baina eskun oso ondo sartzeu da momentu bakoitzen baten jetxi, besten ezkerpa eta esartu, gero zabaldu, ondo aidan mugitzen aurkarik. Aiare ondo egeita saiatzen. Aroak nahiko lan bahu narakinatzen, baina ondo, lauak. 32 minutu partida zidela, oraindik erabaki gabe noski. Orain ja erabaketzetik gertu dago, 21-15. Sakarekin bere 6. tantoa Mitine Arraizak egindako 6-5. Agirre gutxi ditu eraman gabe eta bat 3 utzekoa Zazamendik utzi duena. Jendearen txalo eta upoka da arte nodoa Arraiza sakateratzera 21-15. Atera du. Ezkerraz Agirrek, goia baina barruan. Gamindek. Agirre 6an. Arraiza pelota bilamiter dira ezkerrez txokoan. Falso Zazamendik atzetik Gaminde dator ezkerrez eman. Agirre bozutik. Gamindek irutik jo pelotaka datzera. 6tik Agirre. Eskuinez Arraiza. Eskuinez Agirre. Kantxardian Gaminde lautaretik. Agirre. Arraizak irutik ezkerka da ona. Bostaretik Agirrek eraman. Eskuinez Arraizak atzeratu. Agirre. Lautik Gaminde gozo ondo. Zeitik Agirrek eraman. Arraiza laugarren kadera pelota bila, dejada bota zabalela, Zazamendik txokora. Ezkerrez indartzu zabalean jarri Gamindek, eskuinez Zazamendik eraman. Gaminderen pelotaka da. Oso ondo bolea Agirre. Gamindek irutik. Ezkerrez Agirre. Lautik Arraiza. Zazamendik. Lautik Gaminde. Eskuinez Agirre. Arraizak ezkerrez eman. Bustetik Agirrek, zabalean, barruan. Arraiza jaso, Zazamendik aukera, zabalera berriro. Arraizak etxokora. Zazamendik justu jaso, orain Gaminde dominatzen izateko aukeran. Tanto eta bokatu da. Gaminde kazean egindakoa. Partideko azken tantoa. 22-15. Hemengo pelota zalea pozik. 34 minutuko lehia. Estadistikak errepasatuz Arraizak egindako 9 tanto, 6 sakarekin, 4 pelota galdu ditu, Gamindek egin 5 egin ditu, 7 barkatu, Gaminde 7 egin ditu, 4 pelota galdu, Zazamendik egindako
7 saketik 3 egin ditu, eta 5 pelota galdu Agirrek ez du tantorek egin, eta bat galdu da. Bueno, ze esan ere gazu partidua, Julen? Partiduko izar nagusia gaminde esan dela izango nuke ez. Laia aire oso gertu dugu, Laian bizkarren zonera bat, Laia saiatua, nik uste Laiak bere partidu ona indula, urrutitik sartzen, nahasten, baina nara partidu da honen, pelota bizi muitzeu, kubritu ikeu, luze ibiltzeu, aurrelaiai ez diutzen sartzen apenas beti behartuta, eta Miriamek oso ondo jokatu, bizi-bizi, galdu gutxi, in asko, txakeke ondo azmatu, eta bueno, amabixe ez, gorrik hasieran hartu errenta handia, eta urdinak pixkat errenta horren atzetik ibilia, baina ezin izan die gultan. Oso ondo, baina protagonisten bila, Julen, untziazu pasatzen. Ai. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Enara Gaminde zorionak. Eskerrik asko. Lehen urtean txapela, urten txapela, ez dago gaizki, Ez, esan oso guztire. Txapelketa berezi da, eta birritan irabaztea, oso positibo. Azarako bentaja erabakiorra izan da, 11 eta 2 jarri zerate, eta, gerta ziteken gero, etorri gira, 3 tantora Zazamendi eta Agirre, baina ezin errapatu, azarako bentaja hori oso importantea. Hori da, uste dute guk partiduen oso ondo sartu garezila, serio hasikeratik, gure jokue eginez, eta egia esan bentaja horrek lagundu dozku, azkenean argi eduki dugu partidoari buelta emoteko kapazat direla aurkariek, baina guk lanean jarraitu dugu eta oso pozikindako partidua. Disfrutatuz ikusten zaitut hemen pelotalekuan. Atzean zaudenen manaz, ezkerrarekin bezala eskuinarekin, aurrera joaten zeranean defendituz edo atakatu behar baldin bada hor zabalen jarri ezun pelotarekin bezala, disfrutatuz ikusten zaitut. Esan, frontoi hau disfrutatiko frontoi da, jokaldik eta iteko aproposa, eta esan nahi zatzean zein aurrean gustora egotenaz, eta pozik. Laukizik etorri zera, baina gaur Donostiarra zera. Miranik jokatuz, ia pilotaleko guztia zuek egin gaur. Holan da, Miranen kuadria guztia, lagunek etorri direz, eta izan, oso garrantzitu batez beberantzat, eta oso pozik emandako animoakaz. Enala eskarrik asko eta zorionak. Ezagezu, Mirani, momentu baten etortzeko bestela hor sekituko duta lagunekin. Badator. Mirian, zorionak. Eskerrik asko. Seguru nago, orain arte ilusio gehien egin dizun partidua gaurkoa izan dela eta irabazita oraindik eta gehiago. Dudik gabe, beti, jolastitut beste txapelketa luze eta politak ere, baina nik uste Antigoko txapelketa, baina igual sentimendu gehiena sorrarazten dira ez da hola besteik. Azkenen etxen jokatzea eta ikusten da, jendea gerturatzen dela eta ordu nintzako da izugarria. Gainera, goizean goiz horre ongeranean, zu lagunentzako da sarera kartza etorri zera eta denak zure kamisetekin da gero arbainetan da jarri duten giro, Hori, ez dakat hitzik, nik eskerritzak besterik ez, zuekiko, organizazioarekiko eta gero ere etxeko guztiak gerturatzen dirala, apoia beti nabaitzen dela eta igual horrek ere indarrak eman ditu gaur konzentratu mantentzeko. Mirian, sake erabakiorra izan da. Guztira 6 egin dituzu.
lehenengo partean besteak esnatu diren arte ja 5-0 eramatzen, sake erabaki horra. Bai, azkenean taktikarria genekan guk saketikan mina egin genezakeen eta jokoan salsamendi baten aurka bera dela esaten den bezala oso pelotaria. Da bera kantxatikan atea genuen eta hortara saiatu gera gurera jolasten eta haiek haiena. Eta lan haitu da gero behaiek hasianen jolasten partidu erdin, igual pixka tarrapatu gaituztela, baina. 3 tantora jarri zaizkizuenean, bidurtu zerate edo? Ni, bueno, ez dakiz zorionez, zoritxarrez pasa ditut urtiak galtzaile bezala asko, eta ez naiz oso urduri jartzen, motibatuten hau bezala. Urduri jartzen naiz hasieran, partidu hasieran, baina egia da azkenan gerturatzeak beti sorraz ditula dudak, ez? Azkarrik asko, Miriam. Gozatu gaur segur nago egun luzea izango duzula eta ordu guztiak ondo aprobetxatu. Hori da, gaur disfrutatzera ordin. Eskerrik asko, zorionak. Bueno, hemen txapelketari ekin zatzaionean, ni joan esatera ondoan daukadan beste kazetari lagun bat agurtu nahi nuela, baina ez, Naroa Agirrerekin hitz egingo dugu. Naroa, egunon? Egunon. Zaten ziren, arroa goikoa, bai, lehengokon arroa goikoa Nafarroa jarri zutela, baina jendeak lehendik ere badaki, orain gehiago, zu hemen izan da, arroa goikoa zestoan dagoela. Bai, Gipuzkoa bentzat. Bueno, pena izan da, finera llegatzea importantea, baina txaperaren ateetan gelditu. Bai, bagenekin, atzea eta atzea gotako zuela, ala indue, pelota bisila atako zuela ere bagenekin. Eta ala indue, baina, bueno, naiz da jakin zein bertzuen, ezin izan da. Bien paliza tokatu zaizu. Bai, Mirien ensakeak, mina handia egin dizu, Mirien egoerak ere atzera, eta gero Gaminderen joa handia da, atzean lan asko tokatzen da gaur. Bai, Mirianek hor saketik asko kastigatzeu, oso sake gona eta gero enarak golpe guztia azka honak. Eta Mirianek horra aurrian harrapatzen zunia, kiston belozia jamate zion. Eta, bueno, pare bat osaiatu naiz boleaz, baina gero eskerrak inenun asko libratzen. Gorare juntzen pare bat da bildurrez jotzen nun ja, eskerrain konfiantzei gabe. Eta, bueno, gaurkoan ezin izan da, baina, bueno, merezimendu oso zira hazi du bestiak. Azkarrik asko, Naroa, animo, altza burua eta segi lanean. Zuri, aia. Bueno, orain ja, laster, hemen promesa mailako finalik izango da. Ramirezek eta Peztegea bigarrenak, Ibarra eta Kansekoren kontra jokatuko dutena. Garaiz etorrina ere pilotalekura, Kanseko Rio Sarra. Jaiotzez Madrildarra, baina urte terdi zuenean olorko bat, Herrioseko hiriburura, Logroñora joan zena bizitzera. Álvaro Kansekorekin egindako egitzak entzungo dituzu, gu berriro gure kontaketa tokira joan aurretik. Zabaleko protagonista pelo baten gurekin Álvaro Kanseko buena días. Estás para las 9 de la mañana, quiere decir que de las Riojas que salió aquí a las 7:30. Sí, hoy sí. ¿Tenías más escenarios? Bueno, un poco por la noche, pero no demasiados. Bueno, empezasteis el campeonato de juego ganando, seguisteis aquí perdiendo, la semifinal perfecta, jugasteis muy bien, y la final. Sí, con ganas, a ver si podemos completar el torneo con buena cara. Hombre, pues como todas las finales difíciles, al final tenemos unos rivales que ganan las semifinales a los que no ganan a nosotros, no vamos a ser una semifinal fácil, una final fácil, nunca lo son, al final juegan los nervios, juegan la presión, entonces vamos a intentar dar de nosotros lo mejor que podamos, pero no puedo decir que vaya a ser fácil porque no lo sé. Sé que cada partido es distinto, cada pelota y cada momento es distinto, ya firmarías también que Ibarra jugara con otro día. Por supuesto, yo creo que si los dos jugamos lo que jugamos el otro día, tenemos un partido de cara, jugamos los dos muy a gusto y haciendo las cosas como tenemos que hacer y ordenados. Si repetimos ese partido, van perdiendo, yo estaría contento. Los días ha habido un problema de entradas, hoy también físicamente hay un problema de entradas. Tenías compromisos que los podían cumplir o no. ¿Cuánto aceptaste del motivo? Hombre, yo al final he tenido suerte, yo me he traído conmigo a mis padres y a mi hermana, entonces más o menos he podido cubrir de la Rioja al final. Como todo el mundo también está compartido, y al final es venirte pronto a San Sebastián, no tenía muchos compromisos, pero de momento los que tenía los he podido cumplir. Es que casi suerte. Gracias.
Txapelketari aurtengo 78. ediziari Antzuolan ekin genion, orduan Joseba Lagunari omenalditxo bat eginez, erretira hartu zuelako eta urte asko eman dituelako kirol munduan lanean kazetaritzan, ez bakarri pelotan, arraunean da txirrindularitzan ere bai, eta gaur gurre emateko nahi izan dugu berriro Josebarekin kontatu, egon Joseba? Bai, egunon. Ofizia utziarren afizia zela uzten, ez da? Bai, eta beti izaten dago goiz ederra, ez da? Bai, lehenago igandetan izaten zanien, da oin larun batetan, gala. Lehen lanean da orain lagunekin berriketan egoteko moduan. Bai, beti da zerbait komentatzeko edo histori bat entzuteko, ez da? Ez bakarri gainera Antzuolan, hemen ere egun bat baino gehiagotan izan zaitugu. Gustora etortzen zeren sinalea. Bai, leku edarra da. Gero, hauxe, pelotien soinua primeran entzuten da, eta euska, bere ezaguarri berezizia dauzka, eta, bueno, pelota izak nola da bitzan ikusteko beti lekua proposa da. Nola ikusi ez du lehenengo partidua? Bueno, uste neban gamindek eta reitak errazago irabaziko zerela, ez da? Erak nitz batzuk inditu eta baina, bueno, gaminde oso pelotari bikaina da. Horrein beste partidua euskago, baina ikusten zaitut horre esan duzu, gari bateko lagunekin da kontu zarrak ekin da, Ricardo Arberekin biti dago kontu zarrak asko. Bai, amenguak eta bai ametik kanpokuak, ez da? Eta, bueno, da, goiz edarra pasauko, seguru. Alaiz izen da gila, ezkarik asko eta zoriona, Joseba. Zeui. Bueno, Joseba Alaiz eta kazetaria urtaskotan lagun izan duguna, ja erretira hartu zuena, eta behin baino gehiagotan komentatu dugu zela nola antzematen den bere utxunea, bera zebilen egunkarian. Bagoaz gure kontaketa tokira. Egin beharreko berriketaliak egin ditugu, eta ja bigarren partidurako protagonistak aurkezteko moduan gara. Zinus Ramirez Barakaldoarra Garriko Gorriz, Gogaitza Pestegia Elizondoarra Garriko Gorriz, berazelaria, Ibon Ibartarra 19 urterekin dengo gunean sekuelako partida jokatu zuena, Álvaro Canseko Madrilen jaioteko Arrioxarra, oso umea zela, orte eta erdi 2 urterekin Arrioxarra joandako bizitzea, eta begira, dena ipatzen baldin bat genuen emakumezkoetan, bai Garraiza, bai Gaminde, bai Zazamendi, bai Agerre, denak kirolarekin lotuteko ikasketekin ari zirela, berdin pasatzen da Cansekorekin. Honek tuteran, fizio ikasketak egin dituelako, eta egiten ari delako, Hirugarren urtea burutu eta hor jarritzen du. Gogaitza Pestegia bestatelaria berriz, hau etxean, horrezu egin, dut hauek errentza hondi bat, Olioak eta Olioskoekin eta bar da, etxean ditzen da, pelotariak epailen ezenetara aurkezpenean. Eta pelotazaleare zer guztu lagoten historiak entzunez, esku zartzak eskeniz protagonistei. Inigo Dianaren aurkezpena, Unai Ramirez 19 urte, Barakaldokoa, 1,85 m, Gogaitza Pestegia bigarna Elizondokoa, 19 urte, 1,81 m, Ibon Ibartarrak 19 urte, 1,79 cm, eta Álvaro Canseko, Madrileko Arrioxarra nioen 20 urte, 1,84 m. Bueno, guazen aurkezpenekin, alde batetik, Gorriza Horrendik elkartzela gehiago da, noski, gero bigarren utxartean entzungo ditugunak, batetik hemen Antigoko auzoan txiren elkarteak bederatzigarren urte jarraian antolatu du txapelketa honekin lotuta argazki lehiaketa, gaur egingo da sari banaketa, hori dela eta gurekin izango dugu antolakuntzarekin zer ikusi handia duen Joseba Hortzelai, eta pentsatu dugu baita ere gaur tarte berezia behartzuela Pestegia tarren amak,
orain jokan daukagun Ugaiz, eta gero jokatuko duen Unaxen ama Nerea, horiek geroko tartean. Entzun izango ditugu. Hau ere gaur goizeko 7:00 Errioxako hiriburutik aterata. Onuntza takarrik zetorri. Txoperena etxapa irera. Eta pelotaren bila Ibarra eta Kauseko. Beti gogoratzen naiz hauek Ibarrak eta Kauseko txapelketari antzulan ekin zioten. Nean lehenengo partida jokatu zuten, Ibarren zate txapelketako lehenengo partida zen. Lehenengo jokatu zen hemen da, ere bat arraro sentitu zen. Eta esan ganean, hemen nire ganean erozen egunetan etortzen mandi meiz, entrenatzen mandi meideko eta entrenatu zuen da. Ez entrenamendu bat egin zuelako, baina pelotaleko ari hobetu zagotzen zuelako, bigarren partida ondia jokatu zuen Iban Ibarrak. Eta berari dagokio, partideko estreineko sake. Bai. Kalterik ez. Zuk entzun duzu inoiz entzungo zenun Lajos pelotaria. Lajos pelotaria entzun duzu inoiz. Julián Lajos. Ez. Gazte izateren problema. Lajos izan zen duzu pelotari ona. Profesionaleta buruko txapelduna. Bai? Lehenengo mailan. Bai, lehenengo mailan. Botek izarrarekin askotan jokatuko da. Arek entrenamendu asko da, atzerari zen, baina horrelari izan dako eta saketan oso torbea zena. Ura kamionarekin egin da. Kamioia meti pelotak ematen zituen da. Edo zintokitara joaten zela, ateatzen zituen pelotak eta egin amarru inotu eta berri kamion hartuta segita. Ura marrian berriroak frontoki bilatut. Ai, la leche. Esku bitxeko pixkato. Pero da, pasatzeko eta. Bueno, ni berriketan ari nintzela, Ibon Ibarrak lehenengo tantoa sakez egin du. Eta bigarrena ez naiz gogoratu. Kansekok atzen erreboten sartutako izan da. Kansekok egindakoa bai. Oso ondo, eskerrik asko. Opestegiak lan aukiko gaurre, iruditzen zait, urdinak bi oso indartsu dira eta zailek eta Ibonzak ere intentzio guztiarekin Zabalera berriro. Botiboleaz, opestegiak eraman. Ibarrak Zabalera jaso opestegiak. Zeko. Erra pelotak da. Aire zeraman opestegia. Kansekoaren beste bat. Orbaren kontra eskua sartzeko tokirik ez, eta bestegiak pelota ez zinen eman. Iru eta huts. Bai, pelotak elurren pixkatia itxeu, urdinak eman itxie pelotai, da apestegia hortxe da erreboteko zulo hortan, botibolea ez, osua luzatzeko lekuik ez, eta uste dugu inagi pelota zuzu jalo, ez dakize produktu botatzeien, baina lurren marka guztetu, Bai. Eta berri, betuna oze jartzi zeion, konta jakatzeko. Bai, asko antzumaten dut da begira beste batera errebotera zizkoanak, justu iraman botiboliz apestegiak, Ibarrak atzera nahiko pelota badakor, Ibarrak otera, irutik, moztu, ezkerrez, Ramirezek eraman. Haseko. Bestegia. Eskoinez Kansekoren pelotak abasona errebotera da, bestegiak ezin eraman. Lauta huts. Bai, urdinak final aurreko dinamika berdinakin etorria, Astindu pelotai, pelota zeuzik erreboten sartzeko, Orduan ere azera beldurgarri egin zuzen, orduan Zabaleta Leoneten kontra, 7 eta gutxa naika eta bat, 15 eta 4. Bai. Eta gaur ere momentuz, antzeko bidea kontuz zotu, ez dakit bat zotzen pasa izango pelotari. Gaza Ramirez hartu dela golea. Ibarraren pelotaka da. Golea Ramirezen bitarerakoa. Kanseko da horrela. Zartako atzera. Barruan, bai. Apestegiak eraman. Ibarrak beste bat ere atzera. Boleaz apestegia justu. Eskoinez Ibarrak. Ezkerrez jaso. Ramirezek. Bai. Eta Kansekoren pelotak ora. Bat eta lau.
Bai, ez du pelota aldatu, Ramirezek txanda hautxe beha, eta Apezegia, venga, aurrea. Eta pelota berdina jarraitzea erabaki gue. Kanto enten pixkat Ramirez sartu aurruritik, sartu barraga jokun kantuan dinamika aldatzeko. Ramirez ezakea azkaraz Kanseko, erantzun bikaina. Egia. Bost erritik Kanseko. Egia. Eskuinez Kanseko. Apezegia. Kanseko kezkerrez. Botibolez Apezegiak, ultsu balekoa. Zabalde Ibarrak hori arropatuko zuenik ez zegoen. Bost eta bat. Eta apurtu otean, txoperenak eskatu dira Apezegiai. Ez, berak izagitzen dute. Ez? Bai. Ez da dut, txoperenak. Ez Vicente ikustu eteia. Repasa nahi da. Hemen ditugun protagonistetatik ere, promesa mailan, ez du inork zapelei lortu. Apezegiak ez zarrez, egorra. Ez bakarrik hori, baizik eta... Finali jokatu ere ez, hori izan hartzen, finali jokatu ere ez. Lehenengo urteko finala festauk eta garainak, aurrekoa rekaldek eta erortzek, eta beste aia profesioetan dabiltza, profesioa landa orain urte, Unai Amiano eta Benoki. Handa jokoan Ibarrak aukera, atzean jarri. Apezegiak, zeitik eraman. Kanseko lauteretik azkarrez. Eta hor zikaldutza dio eskuan pelota, 2 eta 5. Ematea jundala irutu zaite, ezker gantxotan indarra sartzea jundala, eta... Gazpuntak info, mina hartu ez du mitarten. 2 eta 5. Ez dira, hor txez alare, ikustean, ikustean, supitu imertu gaur nesun, eta Ferminek partidu bat jokatu zuen ere partez. Baina bai, hortik da, urrengo... Gutierrez eta Bernaulan, baina bai, hortik da, urrengo... Gutierrez eta Bernaulan kontra jokatu genuen final aurrekoa. Baina bai, hortik da, urte hori da. Bueno, orain partidari begiratuko dio, gero tartu gehiago daukanean. Baderno hortan historia askoak aztu inaki. Hau denek azuten dutak. Handik ageatu zaizu. Sake Ibarrak atera du. Olea Ramirez. Kanseko kezkarrez irutu. Ezkerra Ramirez etxekoan. Apezegia zeitik. Ibarrak eño. Kanseko. Ramirezek ezkerrez zabaleta. Ibarrak mozu. Ezkerrez oso. Ramirezek. Kanseko. Hora. Ezker paredan gora. Kanseko galdu duen bigarren pelota. 3 eta 7. Bai, bi garbi galditu. Horrintzako arnasa. Oain horrik pelota aldatzea. Hemen lehen urtuko badokat. Ibarrozea Kanseko, Oian Etxeberria Leonet. Hoi final aurrekoa izango zen, bai. Gatu zuten hori, eta maika. Horren urte final aurrekoa, eta guendala bide, nik rekordo bidekapen, igual nina honaztuta, baina... Seguro ni baina buru behago dago. Zaitezkit. Apezegia. Ezkarrez Kanseko. Ramirezek lautik. Ibarrak. Ramirez kantza erdian, irutu Ibarrakaldo darrak ederki. Ezkeratu Kanseko. Errebotzen zuru dut ez zileraman. Ramirezki apuntatuko dugu. 4 eta 7. Hai pelota hau, gorrin pelota urtelagoa da. 4 eta 7. Ramirezek nik uste jokun sartzeko aukera gehiago gutzeko eta gana pelota rebota sartzen lan handi bodazke. Ramirezek ega da latza daka, baina Lehen 25ean, Julen, orain ja, 26 gradutako temperatura. Ira. Nabaria pizkat, nabaria. Apezegiaren pelotaka da. Ezkarrez Kanseko katzerako. Apezegia.
Ezkerrez Kanseko. Zabalera ezkerra irez. Ramirez. Ibarrak ondo atzeratu. Ramirezek boleaz. Kanseko aurda doa, irutik. Ezegiak eraman. Ezkerrez Kanseko. Ikaina. Horan edarkitze Ramirezek eta tanto. Oso ona. Bikaina tantoa. Nahi tainu, Ez da ondo aiatu, zotan anorta. Nahiko gaizki jarritazio, baina bai. Iai motela asterra jotzea zikoa la pelota, aurreatu inda. Aurrean bote iteako eta bikaina. Alare, Ibarra lehenengo boten, iritsikala iritu zait, Eta etzun urruti, txapa gainen jartzea pelota hori. Ramirezeken baki atera du. Kansekoren erantzuna hona da. Ramirez pelota bila laugarren kuadrora. Edarki atzeratu du ezkerrez. Arroboteko formaren kontra jarri eta eraman Kanseko. Hau goztetik eraman. Ramirezen pelotaka da. Kansekoren bolea. Ramirez jozaile dago. Ibarra zabalean. Ezkerra Ramirez. Ibarra keño. Kanseko katzeratu. Ezegia. Ezkerrez Kanseko. Ezegiak eskoa zertziko piztuko tokea daraman Ibarrak hau ere atzera. Ezegiaren molea. Ibarrak moztu. Ezkerrez jaso Ramirezek. Kanseko lauterritik. Iruterritik Ramirez. Boleaz Kanseko. Ramirezek ezkerrez. Ibarrak ezkerrez jaso. Abestegiak atzera. Kanseko. Eskoinez abestegia. Kanseko. Ramirez. Kanseko eskoinez. Bitantoko aldea, bitantoko errenta. Ibarrak eta Kanseko dutena. Eta orain bakarrekoa. Deja da bota. Eta ez zaio, Alvaro, ire aurre aldea tertzeanen da deja botatzea eta ondo botatzeko, baina Lauta utzeko partziala duen. Bai. Zazpi eta birabazten egon, 6 eta zazpi daue. Pelota motelagoa da eta urdinak ez du errebotean sartzen lehenengo pelota zorgordun. Urdinena dezentez biziagoa. Bai, lehenengo pelota zoia errebotean sartzen gordun. Lan gehiago inberrak eta gorrik laneago daude eta hola xeia tantok. Kapurka lortzen. Ez sasoiak elauek, Iñaki. Saka Ramirez bai. Kanseko ezkerrez. Bestegia. Hiru pelotari 19 urteko eta zaharrenak Kansekoko bai, ez dago eta zinalako aitzakiarik. Ez. Ramirez. No ikuste dugu, Hala. Ramirez ekatzen jarri baka, Ramirez apuntatuko jo. Bai. Hor, behatea bai. Kanseko gora bota eta partidoko lehenengo berdinketa. Iruterdien laueatea da, Oin, beha, protagonismo hartzen nahi da pixkat. Bare da pauso atzein ditu, pelota motela honekin sartu ikia jokun, da madan bai da zaio pelota ematen behar, eta ez dira, partidu egontan oain arte behintzat Zabaleko marra asko bilatzen, da errematek eta aurren ez dira, ikera garriken. Aurreko gaurretako joko gutxi da. Hoxe esan dizu, baina pronto egontan jotziak asko ike baitu. Auzoko taberrentatik egin dezagun bultada bat. Seguro hor daudela pelota zaleak, bai Zarikan, bai Olillo zen, Atikoko bodegoian seguru baiet, Malandrino, Aspaldikoen ere seguru baiet, Urgain, Teresatxo, Bentaberri, eta zuetariko edozeinek ja urren urteari begira, nahi baldin badu, hor iragarkitan azaldu, antolatzaile egin harremanetan jartzea baino ez dauka. Gaur egun denen beharra dago, Joren. Bai. Bodegoien izan gehiago antxo bertan zuez hartzen da. Antxo zeuden dena telebistai behira Antigoko partidu ikusten da, entrevistak eta... Danak. Bai. Zularik ikusten dara, bai dena. Ramirezekean, zazpirako berdinketea norka usten duen. Kanseko ezkerrez. Ramirez.
Kanseko botiboleaz, edarra bandio. Abestegia lauti, gora. Abestegia galdu duen lehenengo pelota. Eta berdinketa urdin alde utxia. 8 eta 7. Eserre peletarekoa nola dagoen ikustea. Bai. Zenidez lepo. Ardaibon. Sake atera du. Golea zerantzu Ramirezek ankardetik pasatzen utzi. Ibarrak Zabala Kanseko jaso Ramirezek. Ibarrak azeratu. Astegia. Kansekoren pelotaka da. Apesia gozo ondo eramandu. Kansekoren hau ere ez da arabotetik urruti izango da. Ezkerreman gora. Kanseko galdu duen laugarrena. Eta partidoko bigarren berdinketa, Julen. Gaitze meritoa, erreboteatu du. Oso sartuta ikuste partidu. Oso espresibo dago, bai. Gustatzen nahi zait. Horroka nahi da. Hain pelotari gazteak ikusteak esan edo, horreinik ere, urte batzuten ametxe ikusiko ditugula. Bai, finalea sartuian ontane, izan duen, izu, nik fortoi ontane ondo jogatzetela. Ondo Kanseko. Ramirezek eskaldi ipoletakoa Ibarra gantzonen diauz egin bertuen. Azestegiak. Kanseko kezpara airez. Ramirez irugarreko arretu. Airez Kanseko. Bostetik azestegia. Kanseko katzera. Lautetik azestegia gora. Azestegia galdu duen bigarren pelota. Eta milimetro baten gora berazan, hor frontoi hontan frontisan txapa ez dago, altura berdinen, txapa barrualdea sartuta dago, eta frontisa eta txapan arteko kantoi hortan jogu. Sake Ibarrak. Golea zeraman Ramirezek. Ezkerrez Kanseko. Zenbarro zikuztet egin dio, baina azkenean atestegiak eraman da. Ibarra. Zaltamanoz abestegia, Zabalean. Ibarrak atzeratu. Abestegiak. Ezkerrez Kanseko. Iruti Ramirezek atzeratu, boleaz Kanseko eraman. Ramirezek iruti luze. Kanseko kutz. Behera zina. Partiduko hirugarren berdinketa. Indarka idia denak eginak, izan deulen hori, baina berdin jarraitze hori. Hor, Ramirez egin du tanto elegante bat, baina indarka idia denak pelota puskatu nahi hortan. Esan duzu lehen, Julen, da ondo esan ere, hemen ezker paretako goiko falta, txaparik ez dago, baina goiko falta eta puntesekoa, Ramirezek orain sake galdu. Egizteko zazen da tanto egitea, eta orain sake galdu eta nioen hori, esan duzula, altura ezberdin da daudela, eta badakite arautegiak errespetatak izaten dira, baina, ez dira askotan errespetatzen, zuek izan arautegia diola, ezker paretako goiko txapa eta fortizeko altura berdinean egon dutela. Ez, esaten nik, ez dakit nik. Horrez aparte izaten ez. Hau ez da altura berdinean baino. Pelotaleko asko daude, altura berdinean ez daudenak. Gaztegi zen orain adibidez, jetxi dute, biak toki beran egoteko. Baina Tolosako bati berren adibidez, altura ezberdinetan daude. Garai baten, txapeketa ofizialak orduan federazioak zituen txapeketako partia jokatzeko, bakarreko nortzen ziren, baldintza horiek betetzen zituzten. Oain badaude baldintza batzuk bete beharrekok, pixkat malguztiok igualdia herri batzutan bezala elitzakelako pelota ikusiko. Gainera gaur egun horiek bintzat ez dira federazioak antolatzen dituzena, baina federazioak arautegitan hori garbi. Pitxikeria baino. Tanta jokoan da. Eta pestilearen pelotako baina barron. Eta horreinak tanto batez amarreta da eratzi irabazten. Zabalera Ibarrak, jaso Ramirezek. Ibarrak, Zabalera, Ramirezek, Zabalean utzi. Ibarrak moztu txekora. Ramirezek irugarreko agotik jaso. Kansekoren pelotaka da. Zaltamanoz apestegiak oso ondo. Kanseko. Ezkerrez, Ramirezen pelotaka da. Botiboleaz Kanseko.
Galdu ditu pelota batzuk, bost, baina ematen ginen ederki ematen du. Eta segia. Deskarrez Kansekoa. Ramirezek, Iparraldeko eginez, bateriareki, orain Ibarrak, asmatu du, oso! Ramirezek, orain sotamanez apestegiak atzeratu, Boleaz Kantzeko oso nazian dikoa tanto, apestegiak. Hainbeste lan hartu, hainbeste neke hartu tanto ontan, jokaldi egin izan du. Urgaitz apestegiak txokoan, eta pelota txapazpira. 11 eta 9. Beak esku burua eta launai barkamena eskatu eta konstiente beare 11 eta 9. Kanseko xeita, nekauta bai, tanto bizi izan da eta 21 minutu, partida hasi dela, 20 minutu, eta esan duguna, mezureren bat bidali nahi baldin badiguzue, oraintxe aukera. Peloteriak animatu, edo esan nondik ari zeraten. Ega da, sesionatuta nagoela nun zaudeten jakiteko, nondik ari zeraten mezuak bidaltzen edo partida ikusten, baina nahi baldin baduzu esan, nik uste da kontatuko. Ibarraren sakea, Boleaz Erantzun Ramirezek, Iban Kartetik bigarren pelota da. Ibarrak pasatzen uzten duela. Kansekok. A ver. Venga tú a arreglar el directo. Ibon quedado. Ibon dale más bici. Kanseko pro. Ona Ibarra. Ibarrak aukera bikaina. Ibon. Partidoko bosgarren kantoa. Ederra izan da, 12 bederatzeko. Aukerako pelotak Ibonek asko aprobetsatzen dut. Hor, gaina mosketa latza induta, pezegiak meritu handiko pelotak iso du, nik tantotzak ematen. Oteik arpegan zutzu du, atzete ditorrek eta txukoan zein da erkile dugu, pezegia gaztea. Odikain dukatu. Sake Ibarraren zak. Iñak aurretik erabat, ez inari. Bai, hiru berdinketa egon dira, 7, 8 eta 9, baina berdinketa bakoitza urdinak beren alde hautsi dute. Beti urdinak aurretik eta, bueno, daude gorrike, ondo egia borrokan. Eta honen ondoren, hirugarri izango dugu. Liziagak eta Balerdik Etxeberria eta Apeztikaren kontra jokatuko dutena. Baita partidu hortan. Eta hortik bi pelotari bai, akaso 3 profesionaletara pasatuko direnak. Bai, eta... Liziaga bai, Apeztegia bai, eta Balerdi igualen bai. Eta hoian Etxeberriare oain emateunez ez da izango, baina litzak Eliak garrituko datorren urtean denboa gutxine Eare oran guztia, baikokin David, jau urte batzuk makizki. Ia beraz profesionalen partida dago. Profesionalatarikoa behintzat bai. Baita, eskertuko jendiak, gaina ia aurrelarik aurreko jokuko oso abila dira, eta nik uste ikusiko txola aurreko tanto azken partiduen. Ibarren zake, kontuz, haure ezen da pasako arrastudeko horretik izango dira. Bai, gau, pasa ikusten. Oso guztari da ateratzen askotan, eta Ibarra, kontuz, Boleaz eraman Apeztegiak. Ibarra, beste pelota bat arrabotela bidali nahi duena. Apeztegiak gaur eraman. Ibarrak itu txokoan mozu, Ramirezek jaso. Kanseko lauderritik. Ramirezek ederki mozu du Zabalda, eta tanto egin ere bai. 10 eta 12. Falta motatzen duen Iñaki. Aurreko tatotako kuadrotako jokoa. Bai. Bueno, berandu etorri denari gogoratuko dugu moko moztur maileko finala. Mirien Arraizak eta Nara Gamindek irabazi dutela 22-15, Laiga Salzamendi eta Nara Bagirren kontra. 34 minutoko partida izan da, eta Arraizak sakarekin zeintan dagin ditu Salzamendik hiru. Tanta jokoan. Apeztegia. Lauta ditu Kanseko. Ramirez. Kanseko eskuine Zabalera. Ramirez pelota bila lautari da. Zabalera jokatu. Ibarra. Ramirez. Orain berriz bi aurrelariak ere oso atzean. Bote txarra egin dio jasotzeko pelota zuen Kansekok. Eta galdutako zigarna. Tanto batera. Bai. Gure, 11 eta 12. Bai, altura altako
asko galduta goltuk, Alvarok, Bai. Ematen ikeragarria da, ikusgarria da. Ez dakit, etxetik zen ikusiko zen, baina zenen ikustia pena mateu. Eta aukera darra mandizue. Pena mezidu, barkatu. Jorun alberdi komentaria egiteko, etxetik zer ikusiko. Zueba, hoixe ba, zate made guzu. Ikusgarria. Ramirez. Zezira mateo. Kanseko utx. Amabina, partidoko laugarren berdinketa. Gorri bultzaka. Defenditzen, igual rato gehiago, baina etxe daude eta. Ramirezek sakarekin egin duen lehena. Galdure gutxi zio gorrik eta... Bai, Ramirezek bat eta Pestegiak 3 galdu ditu. Hor da honaz Ramirez. Sake atera. Ezkerrez Kanseko gerantzen. Ezkerrez Ramirez Zabalora, bolea Zibarra. Ezkerrez Ramirez. Kanseko ezkerrez eman. Ramirezek iruti jaso. Bote txarra egin dio, ondo Kanseko. Ramirezek azeratu, boleaz Kanseko. Ramirez. Kanseko, ez du nordu egitzepa. Ramirezen pelotaka da, Kanseko boleaz. Ramirezek ezkerrez Zabala Ibarrak, lehenengo aldiz, gorriak aurretik markagailan orantxe. Ibarrak aldutako bigarren pelota, 13 eta 12. Eta urdinak askotan izate binaki, askotan izate duda profesional mailan da hau atxiki izan oteuan o epaileak atxiki emandik eta polemikak eta urdinak behintzat atxiki ez du egiten boleaz, Ez batak ez bestiak. Ja, soinuare ondo zuten. Bai, eskuin bolea, ezker bolea, dana alakoa. 13 eta 12, 4 eta utxeko partzialak horrien zau. Galtzen zeuden 12 eta bederatzi irabazen ari dira 13 eta 12. Kansekoren ezkerka da. Bestegiak, kantza erdian botea. Kanseko. Gostetik apestegia. Gure parean dagoen jendea bintzat. Kanseko jarraitzailea da, zabantzarik ezakot. Jamara gozia, benga aldora direla. Gautik apestegiak. Kanseko ezkerrez. Apestegia zeitik. Kanseko. Zeitik apestegia. Kanseko. Eskoinuz apestegia. Bostetik Kanseko. Ramirez. Zeitik Kanseko. Eskoinez apestegia. Kanseko lautik ezkerrez. Boti boleaz apestegiak eraman ez zuen arroza. Ibarrak aukera. Eman atzena. Totamanoz apestegia. Kanseko giruteritik, agarra pelotaka da. Boleaz apestegiak eraman. Botera Ibarrak. Atzean jarri, apestegiak eraman abore ordea. Kanseko biteritik, Zabalela moztu. Ramirezek ez izaso. 13. Eta uste nuen ekarriko zula, ondo iritsia Ramirez mutillo osoa ondila da. Bai alturaz eta bai Zabaleraz. Fin dutalo, baina fina dola esan alegila, baina oso ondila da. Eta alare ondo moldatzea defenditzeko arlon, bere burua errex botatzeu, azkar jaikitzea eta pelota zailak ekartzen abila, ontan defenditzeko aukera egitzen. Ibarraren sakea, bolea Ramirezek erantzun. Kanseko ja horrean da prest, ezkerrez atzeratu. Ramirezek gautik. Kanseko. Ezkerrez edarra Ramirezen pelotaka da. Bi urdinak atzera joan da pelotaren bila azkenerako. Kanseko bolea zeman dio eta gehiko txapara joan da. Merito Ramirezen atzean bikain jarri belako pelota hori. 14 eta 13. Bigarren aldiz berdinketak horrien alde hautsi da. Bestegiak atxakin itzekeu, ez dakit zer duen pelota aldatzen zer nola jokatu. Atxak jokatutakoan da, niaki bat lagizu fronto jontan. Jokatuko zuen noski igual? Galdetu imarko jau. Orduan Zagartzekin ibili zen, Asperekin ibili zen. Urte askoz profesionalizunakoa. Baina ez da ulertu behintzat ingo fronto jontan. Seguro. Pero gainera intendentzia lanetan pelota jartzea eta askotan tokatu zaio eta
Ere aldu bestia magala izan. Eskuinez Kansekok. Bolea Ramirezek eraman. Ibarra. Ramirez etxekora. Ibarraren biparetakoa. Jaso Ramirezek. Ibarra kazeratu indartzu. Apezegiak ezin. Ezin diogu da, markagaiari dagokionez, Julen, emozioari dagokionez gauza gehiago eskatu. Zazpina, zortzina, bederatzina, amabina, amairuna, eta horrein amalauna. Haure faltan botatzen une, Iñaki bipa eta efektukin ikusi deu, botatzen lehenengoa eta ondo jotakoa izan da noski, illa tanto izan da. Tanto erdila, batzen ondo bukatu. Amalauna. Sake Ibon Ibarraren zate, meretzi urteko Ibartarra. Laukote ontako txikiena metro 79rekin. Apezegia sake erantzun. Hasiko. Ramirez ezetzi, Ibarrak ezkerrez atzeratu. Lotu orbari pelota apezegia sartu ezkerra. Keinu Ibarrak Kanseko gezkoina. Ramirez pelota bila lauter dira. Kanseko kostarritu. Apezegiak ezabalera, Ibarra jaso atzeratu. Apezegia bostarritu. Eskuinez Kanseko. Aiez Ramirez. Ibarrak irute gutx. Aiztaka konfiantza Ibarrak aldu duen irugarren pelota. Ubia askoz, obiak ezkerra baino, ezkerrak ino ondo moldatzea, baino ezkerrak inutxeiteko probabilidade gehiago ikustu zaio Ibarra eskubiak baino. Gorrik iruditzen ari zait Iñaki, txapelketan zehar lehenengo partidutik honea hasita evoluzionatzen joan dira behin nila, lehenengo unden galdu intzuen, nazagalda segurolakin, nazagalda seguroletan meritoz, oso ondo atuzian bi, pareja bikaina intzuen, da finalista batzu dira ziren, gaur egun kanpon daude. Gala galduta nazagalda lehenet, baina Ramirez eta Apezegia partiduz partidu hobeto ikusten nahi naiz. Bai, asko egin dute bai. Eta biak egin dute, eta joan bi bikotea. Kanseko, Bolea Ramirez, azken hiru berdinketak, hirurak ere gorriak beren alde utzi dituzte. Kanseko, lautaretik atzeratu, zotamanuz Apezegia gonda. Ezkerrez Kanseko lautik, Apezegiak. Bostetik Kanseko, Ramirez lautarritu. Kanseko. Seitik Apezegia, Bolea Ramirez, Ibarra barkatu. Ezkerra Ramirez, Kanseko. Ramirezen Bolea, Ibarrak botera irutik. Ondo libratuz gaitik. Bolea Apezegiak edaman. Ibarrak irutik, jo, pelotak atzera. Apezegiak azte lana egiten ari den defensa. Bai. Atzera Ibarrak, aire zorain Apezegia. Kanseko girutarritik. Haze aldea dagoen urdinen pelota eta gorrien pelotaren hartu. Bai, alare. Ibarrak atzeratu. Utsoa. Boti Bolea Apezegiak. Ibarrak luze jokatu. Ezkerrez Apezegiak. Kanseko zabalean. Apezegiak eskobinez eraman. Baina Ibon. Ibarrak atzeratu. Apezegiak ezin eraman. Ibarren emerituz beste berdinketa bat. Amabosna. Asko behartu Apezegiak. Amabina, amairuna, amabosna. Eta pelotarientzat atseena. Eta guretzat estadistikak errepasatzeko ordua. 34 minutu, partidu hasi dela. Amabosna, oso partidu erikatua, 7 berdinketakin. Ramirezek egindako 6 galdutako bakarra, oso regular. Apezegiak ez du egin, ondo defenditu da 3 pelota galdu ditu. Ibon Ibarrak egindako 7 dauzka, horietatik sakearekin 2. 3 pelota galdu ditu. Kansekok eginak 4 dauzka eta galdu 6 pelota egin ditu guztira. Eta markagailuan Jolen, 15. Bai. Berdinketa baitza. Hasieran tartetxo atea urdinak, baina poliki gertuatu berdindu.
Asare inditu, baina hortxe daude, Hau pelotarik zeko da biltza. Ez du gorra izaten nahi da. Hauan kamisetarik uste dugu gauan. Fizikoki ondo gustatu. YouTubetik ez, baina begira, lagun batek bidali da mezua. Zena gauza jakingarri eta interesgarri kontatzen dituen Julenek. Zenek? Ne lagun batek. Zuela honen batek. YouTubetik ez dira bidali, ba... Bueno. Asko dakik, bezua bidali denak ere, Bai. Jakin. Ni baino asko zeio jakin, zure bakizu, Bueno, askotan, ez dakigu zer den jakitea. Bai, ik asko dakik eta bezu zeinek irabazik bezate hori dela jakitea, ez. Bueno, sake atera du Ibarrak luze, ondo erantzen Apestegia. Ibarra. Apestegia bolea zeraman. Ibarrak luze. Ezkerrez Apestegia. Ibarrak aukera txoko utzi du Arroegi, Apestegia. Ara! Ezkerrez bera, eskoiez berak tanto. Ezkerrez jozeko intentziarekin justu ailegatu pelotara. Eta berek egin tantoa. Arki ospatu, Dato, importantea zen gaina. Errepeka bere ikusteko ere bolita izango da. Ibarrak Arroegi utzi du. Atzetik etorri izatortze. Bigarren kuadroan Apestegia horren ezkerrez jozeko intentziarekin eta begira. Amasei eta amabost. Berdinketa den-denak, Julen, hiru berdinketa bere gautzi dituzte. Ezkerrez Kansekok. Apestegiaren pelotaka da. Kansekok ezkerrez. Ez harritu txabeketako partidu iruzten izaten bali dugu. Bostetik Apestegia. Kansekok ezkerrez. Apestegia. Ibarrak ondo atzeratu. Boti goleaz Apestegia geraman. Ibarrak otera, hirugarren kuadrotik. Gaina. Zabalera, kontuz. Gaina, etorria baitz. Gainera. Kezkatzen ninduen, hemen geneuzkan tresnak. Bata zera argazki kamara eta horiek. Beak minik ez du hartuko. Buskarra inadota. Zein egin agotan izan dugu, Ibarrak maita zabalea atzea jau. Kexu izan dago gaitz, txarra eskatu, zaila gona ikusi. Kansekoren pelotaka da. Kolonare jo ikusi txarra gaina. Apestegiarena negarra zailegatu da. Hala, bai. Eta Ibarrarena gora. Berdinketa guztiak, Bost berdinketa eta bostetan gorriak bere alde hautsi dute berdinketa. Azkenekoz urdinek 12 eta 11 egon dira horretik. Eta handikonoz beti berdinketa eta berdinketa hausten denean Ramirez eta Apestegia. Pelota, ez dakit, berrik da bi zenbaki duna, ez dakit lehen ze pelota gina izan, baina saskitik berri bat ateagola ustik. Eskuinez Kanseko saka jaso. Apestegia. Kanseko lauteritik maiari usteran, badazta. Anto. Kanseko zabale jarritakoa eta beste bat, 17. Azken bitanto gurdinara hemen atzen zabala den. Gaur jendia hemen atze honetan kamara ondone balka hori xerita, beti bezala, hor bilara baten partez baino. Serre gaitz, zila puskatu ez dunen gaitz erdi. Itxia da, 12, 13, 14, 15, 16. Bai, da burdu nire moia, tensio handien notatzea partidu. Sake Ibarrak atera du golea Ramirez. Ezkerrez Ibarra. Ramirezek zabalda. Ibarra jaso. Ramirezen bolea. Kanseko girutik atzeratu. Bolea Apestegiak eraman. Kanseko girutik zabalera. Apestegia. Ibarra luze. Azte defentsa egiten eran Apestegia. Lan handia egiten nahi da partidu, Bizkotzaila handi kontra dira. Naxe oso ondo izan dola unzen, baina etzek merito dugu partida. Kanseko eskuinez. Bostetik Apestegia. Ezkerrez Kansekok. Azte pelota eraman duen. Irriztekin da ia lurretik eraman.
Bolea Ramirezek txokoan onda da. Ezkerrez jaso Ibarrak. Ramirezek. Tanto bukatzeko aukera. Kanseko bolea zeraman ordea. Ramirez. Zabaleta moztu. Ibarra. Kanpoa. Meriki handi egorrik, Urdina berriz nagusitzen ari dira. Okun, eman hasia berriz, Ramirez pixkat ebitatzen, da apestegia lan handikin, baina pikoki abantatu, eta bat gehiago eman hasi, behartu, bikote urdinai ikusten nahi gara, bat gehiago eman hasi, eta bat gehiago, eta komplikatu pixkat, eta azkenen gaiek utxeitegu, eta horri gaurretik, emezortzitan mazazpi. Polita dijo ala eta emozioz gainezka dokako la partidua. Saskira joan dira. Gorriak pelota aldatzera. Emezortzi eta mazazpi. Bizen baki du. Ez dut erabili zaharra bitzen dira. Lehen aurreko pelota gorrik atzaguna berria bizen baki du. Bai, horregatik. Ezakit, gehienako amen izaien. Hiru pelotazetan berriz urdinak dominantzeko pasaia, baina ikusi dugu guain. Kanseko den ezkerka da. Bostik, badaukat hemen egun zahar bat. Hai. Honek ere, pelota partida ikusi neko zuen da hemen da. Bolea derra Kansekoarena eta tanto. Orain arteko martxan segiz, tanto gorrieto kasu segiz, Joran. Baina ikusiko dugu. A ber, ze pelota... Zazpi berdinketa segida. Horda Ibarra. Sakea Zabal eratera du, boleaz erantzun apestegiak. Ibarra. Ramirezek azeratu, boleaz Kanseko. Ramirezek azeratu. Boleaz Kanseko txokora. Ramirezen biparetakoa, Ibarrak Zabaletik ondo jaso. Abestegiak ezkerrez. Arrizu barruan. Kanseko ezin gozatuta. Abestegiak zeitik degarrez ailegatu da pelota. Ibarrak atzeratu. Abestegia. Kansekoren ezkerka da. Bosteretik abestegia. Kansekok ezkerrez. Abestegia. Kanseko goltik. Abestegia. Bote lazterrean Ibarra. Ramirez. Boleaz Kanseko. Ramirezen pelotak adatzera. Boleaz jaso. Kansekoarena barruan. Ramirez. Boleaz Álvaro, ezin. Txapara. Asmatu zin egin, horren tantoa. Bueno, oraingo ordan urdinek egin behar dute. Bai, martxa berdina jarraitu behar dugu, bai. Edo naxe hor dabil, Uste bueltak adiela guaitzen anaizarra. Behan urduri, eman hausi, be partidu gatik baino gehiago, zeuru, nahian agatik. Berrogeita la minutu partiduak, a ber. Berrogeiko bat. Berrogeita mar minutuko bat. Zestau Bernaola egiguren Sotil. Berrogeita mar minutuko partidua. Bai, luzena hori izango zen, luzena hori. Oita bateko bate ontzan geho, baina... Berrogei minutukoa Beitiago Iburu Ramirez apestegia. Tanta jokoan. Ramirezen pelotaka da. Kanseko zeitik. Apestegia jetzi. Ibarrak irutik. Kanseko. Lauti Ramirez. Zeitik Kanseko. Apestegia. Kanseko. Bostetik apestegia. Kanseko justu eraman. Ramirezek atzeratu. Kansekoaren bolea. Ramirezek ezkerrez. Kansekok ezkerrez Zabalera. Apestegiak.
Ibarraren pelotaka. Garri zan. Apestegia. Canseco. Ramírez. Canseco keraman. Tratu hartzen ari irabalo pelotariak. Bai. Eta hemen 50 minutuko partidu asko da, Bai. IHNik ez da hartzen hemen eta... Atzelarik bote egiteko aukeraik ez, eta bai. Atzedenak ere gutxi joden. Canseco. Ramírez elaugarreko atatik. Aita botau. Canseco jetzi, Ramírez ekondo jaso. Canseco txokora. Ramírez zalantza dago, lehenengo botean bigarrenean. Epaiak esan dute lehenengo botean eraman duela. Zabaleta Ibarrak, Ramírez jaso. Zer utzi zaizu, Julen? Ez dut ikusi. Arroio epaia mutu intzait eta ez dut ikusi. Apezegiak ezker Zabaleta, Ibarrak ondo Zabaletik jasoz. Bildu ezkerreman zertu. Bostetik Apezegia. Ibarrak oleaz. Apezegia jaso. Cansekok, lautik ezkerrez. Bolea Ramírez. Bote txarrekin dio eta begira. Ramírez egin dekoa. Eta bukatu da berdinketa korriak tantoa, orain. Berdinketa korria tantoa eta burrengo ere. Araio nagorrintzako, berdinketa kustatzeko. Esaten diate, errepikepenean ikusi gila bigarren botean eraman da. Bai. Aurrekoan. Tantoa izan da, bai. Ez negoen begira. Ez dut ikusi egia esan. 18. Cansekok dejala zabalea botau, hoi garbi lehenon jasu, bueltan berriz dejala txokoa, eta Canseko dezkarrakin da, hor txost jogu, hor behida baginan, baina ni behintzat ez dut ikusirein ez pelota, ez Ramirezen bizkarra, ez berriro errepikapena ikusteko modu daukagun. Zalantza horrekin gelditzen niz, zuzenean, da gero telebistako errepikapenik ez dut ikusi. A ber, Julen. Barra botean. Ez hau tanto amaiera da, lentxero. 20 segundu lehenago hola. Bai. 20 segundu hola. Bueno, hemen 18, Apestegi altzatu da. Ramírez oraindik eserita. Ordinak eserita. Gogorra benetan partidu da, 48 minutu. Horrik meritxo handiak, Miak partiduko zatia handinen dominatzen nahi dira, jotzen, hoxe, tantoa bukatzen, ez dira, igual saiatzen hainbeste, hainbeste bukatzen, da horrik azkenen, defenditzen asko idea, eta bat gehiago jogarazten, da behake holako tantoketa bukatzen nahi dira, eta eutxi eta oain 38 aurretikan, da behaien eskutan dake. Bi tanto faltaia oain dik, eta ikusita tanto oso garesti zaudela, kostako zei oain dik. Are eta garestiago gorrientzaz, partian izan duten alderik handiena orantxe dute. Hoxe. Ze lehenengo berdinketar arte, zazkeneko berdinketar arte beti joan dira zetik, eta galtzen dira joan dira zazpi eta biere, bai. Eta ez dute bin bakarrik ere bi tantoko arrenta izan, orantxe lehena. Eta final aurrekotane, 21 garren tanto arte galtzen funtzion. 22 garrenakin lehenengo aldiz aurretik. Horrak dira sinale. Ramírez esake atera. Canseko, hala. Erantzuna gora. Ramírezek sakearekin egin duen bigarren datu. Ramírezen sakea. Canseko ezkerra zeraman. Ramírez. Canseko ezkerrez. Apestegiak. Canseko ezkerrez, jokoan, Ramírez. 21 eta 18. Canseko ezkerrez. Ramírez eskobinez, Ibarrak utzi. Canseko bostetik eman. Iar, gorputzen sartu zio pelota Ramírez, bote txarra egin dio. Ibarrari eraman, oleaz apestegiak. Ibarrak otera. Aiztia, errebotea ainerre saiatzen. Bostetik apestegia. Canseko. Ramírez.
Asko falta pelotareko ikotxe pakotzeko. Kansekok, bostetik ezkerrez. Ramirezen pelotak adatzera. Kansekok. Eskuina Ramirez. Katuta behar du da. Kansekoaren ajustea geratu da. Ramirezek ezkerrez atzeretu. Garri ikuste Kanseko baina, ez da aurrea etortzen txokoa eta konbritzea eta... Atzera jestegiak, Ibarra jasoa. Ramirez. Hola. Eskarpaletan gora. Eta bukatu da. Eskarpaletan gora. Eta finala Ramirez apestegiaren zat. Nekatuta Álvaro, bai. 27. Txapelketako partidurik luzeena. 51 minuturekin. Estadistika errepasatuz, Julen. Ramirezek egindako 9, horietatik sakaz 2 egin ditu, galdu bakarra. Apestegiak egindako 1, galdutako 3. Ibarrak egindako 8, galdutako 4. Eta Kansekok egindako 6, galdutako 8. Sakearekin falta bat ere egin du. Tunaz Ramirezek. 51 minutuko partidua, 51 minutuko partidua eta Jon Alberdi Lagunaren valorazioa. Bai, gorrik esan dizut, kiarrizko merituko partida. Teagola, iritzi zait, esan den lehen hori, txapelketa hasieran enitun hain ondo ikusi, eta gero bigarren partidu hobeto, hirugarren hobeto, eta gaurre bihotzak kontra partidu latza indu, ikusi du. Ramirez asko laguntzen, bestegia, eta behatzi indako eta galdutako batekin estadistika latza dia, partidu gehiena dominatu ondaren, apestegiak isto merituko partidu egin du, Eman egin dio, aukera aukidunen, defenditu, urritu, fallatu gutxi eta gorrik ikeragarri jogatu gara iritzait. Urdina berriz, sensazioa iritzen daiteko goela, ostra, gure klubi dominatu du, baina hauizka bukatzen nuen estia infinibili eta gorri meritu guztikin txapeldun gorrik. Numero bateatik utxik india. Nige hartizki papelak. Hemen txapelketa bat antolatzeko laguntza asko behar da. Batetik labezleak, bestetik sarrera. Eta bestetik nola ez, zozketak. Eta zozketen bidez, lortzen dena. Hoi, gero Iñaki hor apuntatzeko datzen, ez? Bai, horregoten da gero, lasek. Ez bota papeletak. Bazpare. Ez dugulako ondaitu eta horrelakorik ez egin. Bazpare. Bueno, protagonisten bila bezeko tatzen digun. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, horrela, zalantza bat argitu behar dut, Jon Alberdik esaten zian, Unai apestegia jokatu dute du hemen inoiz, eta esan diot, galdetuko diot, galdetu diotu niri eta esan diot, baietz. Eta final bat ere jokatu zuela hemen. Orduan Asier Laizolarekin da galdu egitzutela 22 eta 21. Bueno, gurekin irabazleetako bat, Unai Ramirez, zorionak. Asko. Sekuelako partida jokatu duzu, zuk bereziki. Apestegiak ere baino zuk sekuelako jokatu duzu. Bueno, bai, genekien hasieratik beraien estrategia, atxan gargatxe izango zela, eta bueno, hor, hasieran batez ere, zaitu naiz sartzen gehiago airez, gero pilotak ere pizkat baditu dira, orduan ni jokoan gehiago sartza lortu, baina bueno,
Ni ere, amaieratik aurrera pizkat, txispa pizkat galdu zaidala nabaritut, eta ja ez niola berdin ematen, baina, bueno, beste estrategia bat erabili dut, eta, bueno, azkenean, partida dugu. Laurak hartu duzu paliza handia. Txapelketako partidure gogorren atera da. Gero, bero egiten zuen da. Ritmo handiarik jokatutako paliza handia antzematen zen. Bukarako lau pelotariok oso diferentea zineten azerako lau pelotariokin. Hori, partida pizkat gogortu da. Pilotak agian txapelketa pizkat motelagoak ziren edo, eta orduan horregaitik partida gogortu da, eta, bueno, gogortzagaitik ere fallo batzuk etorri dira, baina, bueno, hor mantendu gara, hori, ondo. Lehenengo partean, Ibarrak eta Kansoko min handia egin dizu bereziki berein pelotekin, pelota zuena baina biziago zen eta gero pelota hori ere jetxi da, eta, bueno, zuen mejorarako izan da. Kanseko hasieran asko ematen hasi da, eta nezuen moduan goiti pagatzi zigun, Ibarra ere atxera kargatzen ibili da, eta, bueno, gogaitu oso ondo egon da. Asko gogortu partidua, eta beraren gaitik ere errestu digu partidua, bere lana. Lehenengo partidua galdu egin zen duten, baina beste hirurak, eta zuen jokoa goraka joan da, beste hirurak irabazi, importantena gaurkoak. Hori da, lehenengo partidua, bueno, bagian ez genuen nahi bezala atera, baina, bueno, urrengo hiruetan bainekien hile du bizi zela partiduak eta horrela atera gara frontoira, eta ondo atera gure estrategia. Zorionak. Zer asko. Una Ramirez, irabazleetako bat, bestea ze kontatzen digun Ogaitza bestegiak. Zorionak. Eskerrik asko. Haze poza, Arra bai, gaur bai, ostia. Poz handia, hola jogatu daina gustora. Partidu gogorra esaten nioen Ramirezi, berak sekulako partidu egin duela, zureak ere zoka itzekiarik. Sekulako defentsa egin behar izan duzu, aurreare joan behar izan zera, aurrean zetanto egin duzun bat, ezkerarekin joko zenuelakan, azkenerako eskuinarekin txoguan, haze partidua. Bagiak, ez, etorri gara ja mentalizatuta sufritzeko, badakigu bi hobek asko jokatzen dutela urdinak, eta atzea jo eta segi filaetan ikusi genuen, Leone giza joan noa zegoen atzean, eta errandu, eramatea eta sartzera, eta gero aurrean daukanen batean kagada harra, eta bestean tanto, bate. Arteka Itari begiratzen zenian partidan, ezakit bazen duten kontraseñaren bat, edo zesaten zizun, edo? Ez, gehien bat duda pilota ateatzeko momentuan, ez nahi bizi atea, baina biziak ere Alvaro gustoago zegoen, botea komodo ematen dut, eta gero motero batera dugu, eta boteak eta raketxo egiten baitzuen, kosta egitzaio gehiago, eta pozik. Aitak esan dit hemen berak final bat jokatu zuela, orduan hasierola izuelarekin eta galdu egin zutela, hogeita bat, apezetxea eta ez dakit zeinen kontra. Bueno, apeztegia eta arroba duzu, txapel bat, orain bigarrenaren mila joan behar. Jarraitu egin barra, ikusiko dugu, hauek ere partida borrokatu egingo dute seguru, eta irabazten dut, eta ez podo irabazten behitzat, besteko ondo jokatzen behitzat, hauek ere. Zorrin askotan ibiltzera, frontek asko ezagutu dituzu, baina hau berezia da. Ez berdina, ez. Ez hobea eta zokerrago baina hau berezia. Ez, baina bueno, azkenen hemen golpe asko ez dugun entzat eta hobea izaten da, defentsan beti ikasi dugu eta hemen nabaritzen da gehiago defentsako hori eta ondo. Bai. Eskerrik asko eta zorionak. Zorita, eskerrik asko. Ibon, galtzaileak ere elkartzetatu behar ditugu, haber, ze kontatzen diguten. Ibon, ez dela posible izan? Ez, gaur, gehiago izen dia eurak. Lehenengo partea oso ondo jokatu duzu. Kanseko gero oso ondo jokatu. Asko eman diozu peloteria, zean asko jarri duzu. Bukaren erabaki da partidua. Ezin. Horre bilitzera, berdinketa harrapatu, berdinketa, baina ezin pasa. Amairuan uste dut pasa gaitzuela amairu amabi, eta hortik uste dut ez gara aurretik jarri momentu baten bez. Eta hori, unaz hor hasi da aurrian pelotia atzer utz jotzen, eta holan aile gaudiago eta bira. Ez dakit hemen zema lagun izan dituzun, baina YouTube bidez harritu egin naiz, ia denak zure jarraitzaia ziren. Ibon denak eginez. Ez que lagunak gaur ezin izen dia etorri, entradaen asuntua gaitxek eta frontoia zelan betetzen dan, baina normalian beti etortzen dira partidak ikustera eta edartu animatzen dabe, eta YouTubeetik ikusi dabe eta igerri da. Egon diala ordenadoreari pegauta. Bueno, zu urren urtean ere etortzeko prestat digoraz,
deitzen Horrengo esperientzi polita izan da. Bai, oso frontoi politxa, girua bedarra, eta eskertzen da aficionauek eta pelotia gustatzen jakuenek olako animoak emotia frontoia. Eskerrik asko Ibon eta animo. Vale, eskerrik asko. Álvaro Canseco. Que no ha podido ser, Álvaro. No, hoy nos hemos quedado sin. La primera parte habéis jugado muy bien, le habéis dado mucho a la pelota, habéis dominado, pero la segunda parte ha sido otra. Queríais y no podíais. Sí, se nos ha apagado un poco las ideas y el brillo del principio. Y el físico también. Se nota mucho la paliza. No sé si por el calor, si por el ritmo que habéis sometido al partido. Hombre, sí, al final aquí dentro hace más calor que fuera, o sea, la temperatura se nota y los tantos pasa factura. ¿Qué os ha faltado para hacer algo más que quedaros en 18? Hombre, yo creo que el partido está sobre todo en que hemos cometido más errores de los que deberíamos haber tenido. Sí que es verdad que muchos no se han apretado, pero había muchas pelotas que, como por ejemplo la Pesteguía, sí que está muchísimo más seguro atrás. Yo creo que eso les ha dado a ellos la clave. Sí, porque le habéis dado mucho, Ibarra le ha dado mucho, queríais jugar siempre atrás, tú también, pero la defensa de la Pesteguía ha sido enorme. Sí, eso, nuestro planteamiento de partido era ese, apretar atrás, pero al final como los dos andábamos bien de golpe y en las semis ese fue también un poco el planteamiento del partido, hemos intentado hacerlo hoy, pero a Pesteguía defendiendo ha hecho muy bien papel. Pues nada, Álvaro, otro año será. Ánimo. Bueno, Álvaro Canseco, bi partido jokatu dira, hirugarrena falta zaigu. Lizeagak eta Balerdik Etxeberria eta Pesteguiaren kontra jokatuko dutena. Bian nahi, Ugaitzek orain irabazi du. Unaxek jokatuko du orain laster, eta partido ontako lau pelotariak profesionetarako bidean. 3 ja laster pasatuko dira, eta laugarrena Etxeberria ikuskizun noiz pasatuko. Atzen txiki bat guk ere, bere lagarra zuekin. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak.
jugando aquí. Ya veo, ya. Ya ahora. Bueno, txistulariak ja atera dira, peloteriak aurkeztera, eta esan dugu, txiren elkarteak argazki lehiaketa bat antolatzen duela. Antigoko pelota txapelketaren aitzekarekin argazki lehiaketa bat antolatzen du txiren elkarteak, aurten akarzpalik banago, bederatzi garna da, eta hor, erruduretako bat, errudu nagusia eta zebak zela joan. Bederatzi urte. Izen egin du argazkilari eta pelota zalean urtean. Bueno, nik hori nahiko nuke, hori nahiko nuke gaitzat, baina, bueno, ez dakit, abuztuan da eta batzutan kosta egiten da jendazko dago kanpoan eta hola, eta kosta egiten da jendea erakartzea. Bai. Garbi dagoena da, eta ikusi besterik ez beste urtetako argazkiak, hartzen gogotzuk ere bai, baina handiko argazkia da dira. Bai, ni esango nuke, zorionez parte hartzen duten horiek, dela, bueno, nahiko trebeak edo eta nahiko ibiliak adituak, eta bai, dauden argazkiak nahiko maila biakin eta, bueno, bai aurre gintzen da, eta bestekin. Batzutan, adibidez dauten erabateko bat egitea, zein izan da gehien gustatu dena, eta horietan posa ematen du zen, gau, izaten denean borrokatua, bisikatuko. Baina bai, urte mintzat ere izan da oso apateko. Ikusteak azter ikusiko dute, zein argazki izan den erabakia, Ibarra pelotearen argazkia da, baina atentzio ematit argazkia txuri betzela da. Bai, argazilari horre beharrek, beste, akizue lau argazki aurkeztu lehizke gehienaz, lau aurkeztu ditu irabazi horrek ere, eta gainerako hirurak izan dira doktoretan, baina behin zerbait da diken zuzitzaion txuni beltzean hobeto guzal. Eta egin izan da, zer arrazoi bizkatzen guztun zer, irabazi duzu. Azkarrik asko Joseba eta Zoianak, egin dira izan dutzen garrakatik. Azkarrik asko Zoianak. Joseba Urtzelai, txiren elkarteko ordezkaria. Eta lehen agindu dizuet, apeztegia tarnamarekin ere hitz egiteko aukera genuela. Ugaitz apeztegia bigarna irabatle izan dena, eta orain, bigarren partiduan, gizonezkoen bigarren partiduan arituko duen Unai apeztegiaren ama. Entzun dezagun, berarekin partidak hasi aurrez egin dugun elkarrizketa. Elizototik etorri zaigu nirea bide gainamana. Eta nirea, apeztegia tarren ama da. Eta ugaitzen ama. Hasi ilusien noizu, bizimeak ikustea eta finalean biak ikustea. Bai, oso handia. Beti hor gabiltze frontoitik frontoiera eta bian nahiak ailegatzera final batera elkarrekin, ospoite. Hainen nugunean, biak elkarrekin dugatu zutenean, hemen zinen, batek irabazien gazteak aldo, gauzak izan egotea, baina gintzat ilusio asko bete iragun hauetan. Bai, polite da denendako eta, ikusko dugu nola da zin partiduak. Zure izan bizitza guztia frontoian. Hasi Unairekin, zure izan lanarekin, Unai zunesekin, izan guztia frontoian. Bai, Unaiekin hasi nintzenean, itzen zen pilotan, eta profesionaletan urte batzuk, gero bi semeak 6 urtekin hasi ziren biek, eta segitzen dugu eta segi dezagun. Afizioak oso zarzo bere bizitzen zera fronten izan bintzen. Bai, haitzen naiz fronten izan laguntartean eta hoi, gustora, eta ni ere frontoian. Ni aurrelaria naiz, hori bai. Eskuz da probatu da zau? Zer? Eskuz inoiz probatu da zau? Inoiz, ez hausartzen. Ez hau dutzean, behi askotan zitzaigo duzen guzke baino, pilota kontua beti izan baina. Bai, pilota beti, erabat, eta bertze kirolak ere bai, ezkenean dena. Dena kirolarie, dena kusten gauzuziek, eta baina pilota bereziki bai. Ze afizio dituzte horrezak eta baitzek? Ze afizioak? Pues afizioa iztaria dire biek, hiruek, eta hori da afizio gehiena dutena kirolaz aparte. Bintzien haitzen dira, iztariak. Eta orain bat, ez da profesionaletan. Bai, poliki, ailegatu da eguna bere, beti nahi dute profesionaletara ailegatu, hori badakigu, eta aukera eman diote, eta badakigu zaila dela, baina, hartan digu disfrutatu, eta horrela. Eskerrik asko nire gaur ere disfrutatzen duzun da. Vale, bilasker. Aurre
Bueno, hirugarren partidua astetik gertu eta hemen irakurri gabe ditugu, mezu batzuk irakurri behar ditugu. Batek Ánimo Canseco, por la yaya de Canseco, doble bote tú, así son, vaya robo, no lo quieren ver ganar, Honor Ibarra, Ederrak, primerako finlak, Acedotik, Lizarra, primerako irudiak, zorionak dionek. Eskerrik asko denoi. Eta hemen prest. Peloteriak aurkezteko, Eñor Lizeaga, Astigardarra, 21 urte, metro 94 zentimetro, laster profesionetara, bere atzelaria Asier Balerdi, Nafarra, aiegikoa, aita profesionala izan zuen, Alfredo, eta hemen da, bere garaian gainera Kuban munduko txapeldu izan dako, eta Bartzelonako Joko Olimpikoetan ere ibilia, aurkariak Oian Etxeberria, Oiartzuarra, 20 urte, eta Unai Xapeztegia, leheno jokatu den ugaitzen anaia, Elizondorra, 22 urterekin. Bere garaian Unaxek suhiltzaile izan nahi zuen, edo suhiltzaile izateko azterketa preparatu zituen 2 urtez, eta posturik ezatera, eta bueno, etxean ez dago gaizki. Aita eta amar egin duten granjan oioak eta oiaskoa zaindu eta arrautzak bildu berak esaten zian bezala. Oian Etxeberria bere laguna berriz, ikasle hona nunbait, lehen IBEF magisteritza egindakoa Donostian, eta goi mailako kirol ikasketakin jarritu nahi duen. Nola ikusten duzu da partida, Julen? Favorito igual hasi aurretik ez dakit, baina urdinak igual ikusten. Nik horriak, zuri kontra. Horrik, zuri. Ez dakit, apestegia oso momentu nik uste, eta Oianek esibizio latzak eman ditu, leku gutzitan hor dabil. Beste frontoi baten balitz igual nintzuke iguala esango, baina izan gareare, ez da ikiari guztua frontoientan behak egon hartzeu da, alare ikusi nola Rengo baten zazpi pelota gaduta, bestean 8 gaduta. Atzean Balerdi jarritako pelota, txastekin ez errebotean, tanto. Holago tanto ikuste bat jode nahi neki guztua jungo gara etxea. Bueno, aurreko partioak hau guztu hona utzi dugu. Hemen kritika dezentazuk ez dituzuen zuen, baina pelota bat bigarren botean izan dela eta horren ninguan atorri eta kritika. Bai, Ramirezen ikusi ez deun garbi izan zen. Tanto jokoan da, Etxeberriak azken bi urteetan finala jokatu du prozesuan da bieko egita bat grande. Balerdi. Atezegiak ezkerre. Balerdi. Olea Etxeberria. Lizeaga. Etxeberria Nacho Zabala. Jaso Lizeaga. Atezegia. Eskuinez Balerdi. Atezegia. Ezkerrez Balerdi. Etxeberria. Balerdik erroboteko zuretik edaman, aukera Etxeberriak, etxakoan utzi... Tanto! Ondo Oian! Ondo jarri da, pelotari erantzutera Eñar Lizeaga, pizatzen gehiago baterako zara eta azkarrarekin erantzun izuen, txostegin dio azkenean, eta ez jaso gana. Zentuko lehenengo berdinketa. Bai hor, ez da bin hartu duten hor, Eñautek izan ondila da, eta saltatu ditu Metro 94. Ukalondu aieltzei otar beldurria botatzea baita, eta gero Iñak ateatzea, baina ematu ez du larazi. Oian Etxeberria zakean. Zoperen agazko altxego, Bai. Neri iruditu zegit. Marran bertan egin eta joan bota, erretik apenan zikusten egon. Bai, haber ikuste du. Ez dakitzu esan, Zuzenen, ona iritsi zait. Zoperena bertan zegoela. Bai, bea, gu baino beto. Apezegiak erantzun. Zokora Lizeaga Kazer Etxeberria. Zotamanoz Etxeberria gazeratu, boleaz apezegiak txokora hau da hor, ritmo hau. Etxeberria gatzean. Balerdi. Eta apezegiak gora. 3-1. Bai, ikote gorrin indarra aurren do. Errifa begiratu dituzu? Errifa begiratu? Ez. Ez ditu begiratu ez.
Gero behiratuko txut. Ni behiratu ditut. Atokatu bat zaizu. Ez. Zerteik. Antolatzen jantza tiro gehiago. Gaina zaitia. Lizeaga ateratako sakea, tanto. Ez ez uinaki. Hoi ze behar da, entxufea ortorako? Ondo tratatzei guen. Hoi Bizkaitik etorria. Entxufea behar da ortorako. Entxufea. Hau, hemen ur botella triste batzuk da, zerrezu txokolina? Bai, hor bodegoien izan geha eta esan diotik geho karriko aldiak eta. Bale. Lizeaga den zakea. Botigo lehaz atezegiak erantzun. Ez. Ematen zuen iritsiko zela, baina ez da iritsi. Hau ez ez autuko zuen igual, hau lur ziarruzta da. Berean nahi trinketu nintzat, hau guango lehen munduko txapeldun izan dago da. Hauen dago gutxi. Federazion da gukin Txilen egon da gukin. Hemen txedo, semifinaletan hemen zion da, gaurre finalak ikuste. Atezegia sakea juizu eraman. Ara, eta orain txoko lutzekin. Errezela fallatu, Bita bost. Oian Etxeberriaren sakea. Falta. Lebrea. Botia guzti ondo orain, da atzen gateio, eta bigarren sake falta, Oianek nik uste bi sake ditula, eta biak falta. Bat, bi eta batekoa, eta sei eta bikoa. Oian Etxeberria. Beste egin. Alerdi atzean, segarren koan. Segia. Alerdiren peletaka da hona da. Erremetera da pelota. Bodio gulea zapezegiak eraman. Pelota Lizeaga. Berriro berak, bigarrenak galdu du, ja. Bi ataken. Kontrabriak irutanto, eta iruditatik bi Lizeaga galduta. Bi ataken, haure ez dakit, jugada proposena etzan nire ustez. Hala, oian ondoa jotuko zen horrean. Join egin goitu seguru. Bai, beste gunetan ere galdu bai, baina irabazi bali maute da, gehiago egin dituztak. Bai. Lizeaga katzeratu, ezkerrez aire zapestekia. Alerdiren pelotak da. Zapezegiak ezkerrez. Lizeagaren bolea zabala da kanbora. Eta zei. Bai, haure errexak aldu, hor aurre hartzen aldu, eta arraru izatea bagein hautek boleaz ikeragarrizko manejua, da? Ez du pixkatu pelota galdu egin, zabalen urtea jenda. Lehenko gunean Balerdirekin Zestau eta Bernalaren konta irabaztutenean egin beheratzi eta galdu beheratzi egin zituen. Falta jokoan. Ezkerrez Etxeberriaren pelotaka da. Eran Balerdi. Etxeberria zabal da, jaso justu Lizeagak txokora Etxeberriak Balerdi aurrera joan da, eraman, Apestegiak ezin, eta Balerdi apuntatzen diogun tantoa. Zazpi eta lau. Bai, horretzak, Apestegiak bolea jotzeako biratu, eguzkiak igual molestatuko zion, eta ikusten nola eguzkizkik barroa sartzen, baina hor gora biratuta igual pelota biztaz galdu. Eta bestea juren zen, Lizeagak eta Balerdik alpagolazo eta erortzi irabazketakoa, eta egindako 13, baina galdutako 7. Balerdiren pelotaka dona da, ezkerrez Apestegiak eraman. Ezko inoz Balerdi. Apestegia. Kagaioa 7 eta 4 korrientzat, Lizeaga Balerdirentzat. Lizeaga izakora. Oso Oianek. Lizeaga etxoran utzi, antzeman dio. Etxeberria beratzeko txokora, Lizeaga katzeratu. Apestegiaren bolea. Ezkerrez Balerdi. Ezko inoz Apestegia. Ez dakit entzun duzun. Galdetu diote, Apestegia aitari,
Bai, aber jokatu dutezun. Bai, eta finala jokatu zuela hemen. Bai, Ez dela korazan zen bat ez dut izan baino. Finala, Asier Olaizolarekin galdu zuela 22-21 bat, apesetxea eta zek ezin egon. Bai, Bueno, hemen beste bat galdu duena, Lizeaga dugu. Urmien bost altotik lau. Marka jarri behar du martxa honetan. Oian Etxeberria zaten. Bolea zerantzuna Lizeaga kondo. Oian, sotamanoz Lizeagaren pelotaka da hona da. Erreboto notik afezeiak eraman. Lizeagak aukera, gantzu zabarela. Jaso Oianek. Lizeaga zabarela berriro. Bertan zegoena. Oian Etxeberria. Eskura bota dio, baina ezin pelota jaso. Eta korrientzat 8-5. Oain ikusi dugu, urdinak sakea eta 3-4 pelotaz jotu gorrik, eta denak Lizeagak saketik hasita bea sartua bolea, atzean jo, gantxua, dena beak indu. Montan ondo, ez egin. Sakate du Lizeagak kontuz, erreboto dutik eraman apostigeak, Lizeagak atera, luze jokatu Etxeberria. Lizeagak ezkerretxekoan, jaso. Tanto, zen egin. Txost egin dio pelotak eta gian Etxeberriak ezin jaso, 9-5. Haude beha bakarrik baina, sakatu bikain zabalea, moztu bizi-bizi eta joate jarri mokatu. Sake haino Lizeagak. Egi kontu batuan ez dula sakatzuk. Bizko erdi joa partidua. Bai. 10 minutun 14 tonto. Esperotakoa zan, Ez du izango honek aurrekoaren iraupenik. Ez uste. Bestegia saka jaso. Balerdi. Bete-beteko partidu egiten ari da. Lizeaga txokoan. Bestegia jaso. Zabalda. Balerdik ez zineraman. Bestegia diapuntatzen dio gontantoa da. Segi eta beheratzi. Armizu gehiago duzkat. Hasi zaigu Lizeaga ez dakiditan beharri gabe galtzen. Motibenuna sinestekoa da zenbat oker. Baiet zamar galdutako gaur. Momentuz lau. Baina irabazen ari da beheratzi eta 6. Txaskira pelota aldatzera. Zer iruditzen materiala, Julen? Garra, jogatzeko baina arte jogatu den pelota bintzat. Baina. Gaur goizen, izan alda, Ortegan Juanmari. Nola? Gaur goizen izan alda Juanmari. Juanmari pelota jartzen? Gaur goizen, bertan, bai. Batzutan izateia, egualdiak eta pelota berua, hotza, bizigo, motelago. Olako lujua harra da, egun bertan torri, pelota probatu eta jokatzean entiko. Bai, normalean materiala hemen Asierre jartzen du, bere semeak, baina oso urruti omen dabil. Bai. Oporretan, ikusi ditut, argazki batzuk Afrikaldetik bidalitakoak eta hankaz dora joan da Zilipurdika Balerdi, tanta jokoan bizko ratzatu da, tanta gotz egitzen du. Zazoegi izatea zerten, Zuere, bere bezain gazten atzeko zinen, baina begira. Orain Etxeberriak atzen jarritakoa Balerdik ez zineraman. Baina ikizarriak jartzen hemen atzen, Oianek arki sartu zotan hemen ikusiko errepikan eta ze azkar etorri ganatzea eta hemen jendien gainea eroita, ze azkar atxadan. 7-9. Sake Oian Etxeberria dut. Sake atera du Oianek. Ezkerrez erantzun Balerdi. Ezkerrez apestegiak. Balerdi. Apestegiak ezkerrez. Gantxo Zabalda. Ondo jaso Etxeberriak, orain gaizki utzi. Lizeagak etxekoan, bere burua saldu du hor. Errebotera apestegiak eta tonto. Zeo, pari egin duen hor Lizeagak. Aukerako pelota kontroli utzi ezkero, orain bezala, apestegiak ez du baketo. Gantxo latza jo, Oian egikera garezko pelota pasi. Baina, gantxo eman indio pelota tira indu, kasi pasata zeola eta Oianek jaso indu. Gero hoxe behare nola alaiatu da, estegi arne eta
Alerdik ezinezkoa zentratu. Sake Etxeberriak. Erantzun Balerdi. Aian Etxeberriak atzera. Balerdi boti boleaz. Bai. Hau ere Etxeberriak atzeratu. Balerdik ere ezkerra irez. Hau ez. Oian Etxeberriaren merituz. Julen partideko bigarren berdinketa. Bai, eta... Bana egon dira, bina daude. Bederatzina daude. Eta urdinak atzetik aurre datoz. Oian egoain pixkat. Ezken bi eta iru lau tanto ditan pixkat. Gotexo ikustet. Hotza hasiala esango nuke. Oitu eta gaituneako bintzat. Lauta utxeko partziala urdinak. Aita sartzen nahi da hori da. Hain ditu nesiziokin, da hoxe. Sartu ezko jokin, joku noian ondo, gorrintzako arriskua. Ezker zapestegiak. Sotaman Urrizagaren pelotak adona da eta arrebotera da. Apestegiak, eraman. Bizagak atzeratu. Ara, ezin eraman. Apestegiak, Lizagaren meritua, egin duen laugarren tantoa. 10 eta bederatzi. Bai, lea hortan ez da asmatzen guna konfiantza lauka. Lehan jatzen baitu bera baino. Batzuk inditu da. Saka Lizagak. Kampoa. Partideko bigarren berdiketa. Arrisku kartzekiu inautek, sakene, bate falta ikeu batzuk. Etxeberria bi falta egin ditu Sakarekin. Bat. Lizagaren bolea. Etxeberrian pelotaka da. Boleaz, Balerdik ez zineraman. Etxeberriaren tantoa. Ara, eta lehen aldiz aurretik urdinak. 11 eta 10. Bi berdinketa partiduan, bana eta 10nakoa. Hiru, bana bederatzina 10na. Hain nando batez, urdinak aurretik, 11 eta 10. Oian Etxeberria zakea. Ezker Balerdik erantzun. Oian engantxo zabalera, paso Lizaga. Bestegia. Balerdi. Ezker zapestegiak eraman. Lizaga Piteretik. Ona pelotaka da. Gaina. Botiboleaz, eraman Apestegiak. Balerdi. Apestegiak ezkerra eraman. Lizagak bitik azeratu. Errebotera doa. Ara unas. Eraman. Oi pelota jaso. Hoixe bai marka. Ez duen beraz, pero pelota iritziko zenik. Eta ere begera. Tanto bere egin. Jesus Maria eta Gaza. Haze defensa. A ver, errepikapenen. Hau errepikapen ikusten dugun. Aurrego kamarakin. Unaxe jasoen pelota hori. Ikaragarria izan da. Kamara joko zura usten dunik eta atzea behi da eskumuturru txakin. Hemen errepikapena. Ia tokirik gabe, gorputzak gaina ze postura da. Karagarria. Bai, postura trakez baten jarri da eta pelota eraman. Oian Etxeberriak ezkera irezotzera kontuzko eraman Balerdik. Apestegia. Zabalera. Ikaina. Tanto. Atzera joko zuelakoan, Balerdik atzerako bidea hartua zeukan, Lizagak etzeken jarri, 13 eta 10, haze bulta. Eta karreri jartuko dugunak, 6 eta 2 galtzen, 9 eta 5 galtzen, eta begira Julen, 9 eta 5-tik 8 eta 1 partiala. Karreri jartuta dugu eta... Oian Etxeberriaren sakea. Balerdik ezkerrez. Oianek zabalera, tratando. Amalago eta 10. Garriak utxartea. Urdinako hain. Foto aidia joatzen da, joku bateatzen aidia. Gan ondo, traten dira joten da. 20 minutu, partidu hasi dela eta jogau daukako 24 do. Gaur babesle berri batek izan dugu, hemen Antigo Kampionata txapelketan. Beterotik etorri zizkigunak. Eta eskertzuka da torneoarekin kontatu nahi izana eta torneoari lagundu izana. Eskerrik asko beraz atabalenea ostatuko lagunei. Eta hemen mezu gehiago
batek bere porrostika bidaltzen dugu, 22-18 urdinen alde. Beste batek, tantoak eta galdu gehien Lizeagak. Momentuz gehien, egin Oian Etxeberria. Egindako 6. Hor dijo Oian. Oiartzorra saka ateratzera. Oian apuntatzen diogo tantoa. Neri alako zait, sakez egindako zat eman da ez, galdutako zat. Oian sakez egindako estenekoa. Bai, arraru da, Nautek golea izan datzea. 15 eta 10. Egin zaikera, gaina eskua eta jo. Oian Etxeberria. Sake atera du. Ezkerrez Balerdi. Apestegia. Boti Boleaz Balerdi. Ezkerrez Etxeberriak atzeratu. Boleaz Balerdi. Txokoan, Oian Etxeberriak, bigarren botean Lizeagak. Oianek egindako 8. tantoa, bikote hurbilaren dut 16. Legunean asko egin zituen. Jokoan 14, Sakearekin bat 15. Gaur, hainbeste ez ditu egingo, ezintenzkoa delako ja. 6 tanto bakarri falta zaizkielako baina. Bai, final aurrekotan taldeko paseen, bai. Sake Oian Etxeberria. Ezkerrez sake jaso Balerdi. Bestegia. Ezkerrez Balerdi. Etxeberria. Balerdik ezkerra irez. Etxeberria. Erreboteko zulo ondotik ezin. Balerdi jaso. Eta bueno, zortzi eta utxiko partziala. 10 eta 9 gantzen eban duren 17 eta 10 irabazten ari. Bai, esan dut, Oian euskal joku sartzen gehiago da, zentratu go, ez dira notzen zia ordu igual, eta Apestegiare... Unaxo oso ondo, Bai, agintzen ari da atzen. Ezkerrez Balerdi sake jaso. Txokora, Etxeberriak eta tanto. Engainatu du. Engainatu du. Oian Etxeberriak Lizeaga, naiz pelota arroxa marrutzi duen. Baina ez zinarrapatu. 18 eta 10. Hau, bigarren partea, urdinak eskaintzilari zezkigun. Oian sakea, Boleaz Lizeaga, Ezkerraz Oianek hementxe Zabalera errabotera, Boti Boleaz Balerdik eraman. Atzera Apestegia, bote Laztarrean jaso. Ara, Txokora Etxeberria. Ikaina. Hor, ari nintzen oraindik Balerdik eraman duen pelotarik epezatzen eta begira. 11 garrana egin du. Bai, etzai ondotu. Bueno, 11 garrana beretzat. Bikote erantzat 19 garrana. Ba, eten nola botela ester jaso Balerdik eta jata jane lurrea eroitzen efektok museko aldea botau. Oian sakera. Atero du sakea. Ezkerrez Balerdi. Zabalda moztu Oian Etxeberriak. Lizeagak atzeratu. Apestegia. Eskuinez Balerdi. Zeitik Apestegia. Eskuinez Balerdi. Txokora. Bueno, 6 izan da hori. 6 izan da hori. 30. Ezkerrez txokoan pelota egin da utzi du. 30. Zu urdinen alde zeuden, nik horregen esan dizut, zuk azortuko duzu, eta merezimendu oso zaide aurrenak. Artxa ondan bai. Lizeaga sake Zabala. Ara, lehenengo boten harrapatu. Txokoan, Apestegia jaso. Ne. Ze galdu duen Lizeagak. Gauza asko dauzkat antonak komendatzeko. Oian Etxeberriak Zabalan jaso duena, Apestegiak jaso duena. Eta gero, Lizeagak galdu duena. Kantxua ikeragarri jako durezten Nautek, tanto izan behartzu, baina Oianek ez du utzi. Gero Apestegiak suertez behartzu. Oian entzat azken sakea. Partzia latza sartu be. Ezkerrez Balerdik erantzun. Etxeberria txokora. Aiatuko. Ara, Balerdik berriro lehenengo botean jaso Etxeberriak. Lizeagak atzeratu, Boleaz Apestegia.
Azte defentsa egiten ari gana Jametxegarria. Lizeagak atzeratu eta bukatu da partida. Lizeagak galdu duen Zazpideren pelota. 23 minutuko partidua. Hauren marka da, Julen? Bai, ezkarra oso. Merezimenduzko txapela urdinentzat. Berezia bi apestegiak, biak txapela. Lehenengo aldiz elkarrekin jokatzen dituzela numeiteko apirenak. Estadistikak errepasatuko ditugu. Protagonistak elkarrez eta horretik. 10 nagotetik, Julen, 22 eta 10. Lizeagak egindako 4. Hoitatik 2 sakarekin. Galdutako 7. Balerdik 2 tanto egin ditu, ez du pelotari galdu. Oian Etxeberriak egin 12. Sakez bat. Galdutako 3. Eta Una Xapeztegiak egindako 3 dauzka, galdutako bat 23 minutuko partidua. Eta partiduko valorazioa. Julen Alberdik. Hoxe ez, hasieran gorri gehiago izan dira, urdinak hotz sartu jala esango nuke, gorri pelota muitzen, balerdi agintzen, Lizeagare bizi, geho hoxe errematen 3 bat akatsin ditu, hor tanto izan behar zuenak eta ez dakit konfiantza pixka galdu eta fallo gehiago egiten hasia eta horrek urdinai eman die, Pestegia partidun sartzea atzen ja dominatu indu ez, 10 tarte hortatik aurrea dominatzen hasia gehiago, eta Oianen jokun sartzen gehiago hasia eta hortik etorria ez, 12 tanto segidan sartu dute izkien. 13. 10 eta beheratzitik. Bai, bat Oianek berriz 12 tanto indako ez, hoxe hasiera Marduxu eukitare, geho ikusi dugu, ze exibizio eman duen urdinak. Pestegia oso batekin, atzelari batek balerdi bezala, bat galdu, bi galdu antiguon hain pelota gutxi galtzia oso zaila da, baina ikustet jauze pelotari dian da eurunao bi debutatzeko dira eta beste bike oso gertu ibiliko diala debutatzez baue. Horrein ikusi dugu, badira hemen hainbat zari, pelotarik onari eta holako kontak badira, laster jakingo duguna. Ni zure baimenarekin elkarrizetak egitera noa, Julen, bazkaltze geldituko zea. Partidu egat, Iñaki? Non? Burgosen, Rabanera del Pinar. Bai. Burgosen zeintokiten? Rabanera del Pinar herrilla. Da urtero kompromiso. Handi bi ordu terdi? Bai, 2 ordu terdiola, bai, hemendik da. Ze partidu okazo? Jutekoa gea, gure arten jogatzeu, hemen dena euskaldunak. Sancho, usurbildarra hemen behin baino egin. Hemen askotan egitekoa. Aizpuru. Bai, Xabi, aizpurure hemen txapelen bat irazitakoa da. Ni, Odrio Zola, Albenize bai, Balerdi antzugolakoa. Kuadrilla arrazazte. Bai, batzuagoaz. Batizu denbora gehiago kenduko. Eskerrik asko, Julen. Eskerrik asko. Placer bat. Ondo bazkaldu eta... Bale, eskerrik asko. Bana protagonista emila. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Una Xapezagia zorionak. Mila esker. 10 eta 9 galtzen, 13 tanto segidan. Bai, hasiera nahiko txarra izan dugu biek, Oianek bisake falta egin ditu, suerte txarra, nik ere bolea parea faiatu dut nahiko errexak, eta beraiek asmatu dute, Liza gero opariatzeko egin dizkiu, eta gero Oian hasia jokatzen, eta oso ongi jokatu dut igarren zatian. Oianek asko jokatu du, baina zuk ere bai. Bat, hementxe, errebotetik ze pelota eraman duzun. Bai, bolea zoiez, bi faiatu dut bat behatzean kriston golpe hartu dut, eta gero ja konfiantza gabe, eta errebotatzen saiatu naiz, eta ongi atera da ez. Así que ez da... Zokoan ere guztorak aurre ere. Bai, hor azkenean ere jaitsi naiz, eta
Bentaja ginen eta saiatu naiz hor ez dut ongi egin, baina bueno, Lizagak oparia bueltan berako bea egin eta siki ongi. Banerdi ondo defenditu da, ondo jokatu du, baina Lizagaren opariek asko balio dute. Bai, baginek egun Lizagan dako ere ez da frontoi erexa, ez aurreko partiutan ere berak egin bai, baina desegin ere askotan egiten du. Eta baina ekiun guk opari asko ezpagin egiten behintzat eta zuzen jokatuzkero aukera izango gintula irabazteko. Eta bueno, Lizagak ez du bere una izan, opari desente egin dizigun ikuste, eta así que pozik irabazita. Aitak esaten zian hasier Laizolarekin jokatu zela hemen final bat galdu, jo, gaur hitu ze pozakin dagoen da, amazta izanik ez, bi semeak txapelakin etxera. Bai, lehenkoan esan izunez, batek irabazten zuen behintzat, eta biek irabazita, pues, joder, ezin hobe egia esan, bai. Bazkaltzenak elitzen zirate? Bai, ateko. Zorionak. Mila esker. Oian. Antigon bi final jokatuta, promesa mailan, biak 22 eta 21 galduta, hirugarrenean derrigorrezkoa zen da ondo irabazi ezuet. Zorionak. Bai, eskerri asko. Bai ez, saununke nervios hasina zela, magatu ez, zenbat partido joatu jugun udara hontan, zenbat partido importante ez, zera gogor. Ardura hondikoak, Baina, oain arte konfiantzak da ondo, eta gaur, ostra, etxire esnatu nazen ezkoztigan ja, nervioso, beldur horrekin ez, lehen urtean egalduta, baina bueno, partida gai oso gaizki hasi naiz, konfiantza gaizki, baina bueno, geho apestigan laguntza lortu dut partidan sartzia eta irazta oso pozik. Azkeneko partiotan sekuleko estadistikak utzi egituzu, egindako 13 tanto, egindako 15 tanto, gaur ere egindako 12. Gustora oro tornorekin, ezta? Bai, ez, nik egizan da oloko horrean oso gustoa. Apestegakin ikusi nunean behakin itzela pareja, beste partiotan da behakin joatu dut, oso gustoa, eta bueno, hasi-hasiatik oso ongi hartu dugu elkar, oso laurona geha, hoi kantxane nabaitzen da, eta oso txapelketa polita eta eharra. Azpitxapelduretan txapeldurekin hasi baino lehen, pisari berezi emango ditugu. Vale, antes de empezar con la entrega de premios a subcampeones y campeones, daremos 2 premios especiales. Fotografía de la sociedad chilena. Bueno, kasu honetan, etorri dabila mesedez, Sebastián Navarrete Ruiz, bere izan da irabazita. Joseba Uztelai, eta bera ateratako argazkia, hori izan da Ibon Ibarraren argazki bat atera du bere zerretuan. Esa es la fotografía ganadora de Sebastián Navarrete Ruiz. Mila esker. Bueno, guzteko bigarren, azken sari bereziarekin, vamos con el segundo y último. Iñarrizega, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Pena, ezta? Bai, pena. Pena. Aukera askoko pelotak, ardura handiko partidua, lehenengo partian ondo gontzerate, markagaila meta jondiarekin ebe eta bigarren partian ez zaiz bazerratera. Bai, lehenengo partian da bigarrengo partian gaizki ez. Bestia galdutela behin ditegu, eta bueno, bala hostin etxea, oso. Askotan komentatu dugu, pelotaleko ez dela zuretzat onena, beste erako pelotaleko normalako 26 metrokak hoietan gauzak errazago dira, baina hemen erabat ezberdina egiten zaizu. Bai, ez, beti esaten demezela. Frontoietan, bat ere ondo guztien ez disfrutatzen, eta bueno, hoxe, asarra etxea. Animo ba, etxean azarra seguro pasatuko dela eta animo. Esker asko. Abeste kontatzen digun Asierrek. Asier Balardi Nafarra egikoa, Asier no ha podido ser. No ha podido ser, oye. Han sido muy superiores y ya está. Nada que reprochar ahí. Tu partida está bien, te has defendido bien, has hecho un par de tantos, pero sí, los contrarios en la segunda parte sobre todo han sido mejores. Sí, oye, al principio hemos empezado bien, buen ritmo, pero bueno, luego se han puesto a darle y me han encajonado aquí en el rebote y bueno, al final le ha acabado fallando
Me hubiera gustado un poco haber defendido un poco más esas pelotas, pero bueno, venían complicadas y nada, y se nos han ido y nada, y no hemos podido darle la vuelta. Pues nada, Asier, ánimo. Vale, gracias. Bueno, sari banek eta ekitaldiarekin emakumezkoen errepasatuko dugu. Emakumezkoen titulua Arraizak eta Kamindek lortu dute. Galtzaileak Zasamendi eta Agirre. Promesa mailakoan Ramirez eta Pestegiak garaipena. Ibarra eta Kansekoren kontra. Eta hirugarren partiduan Etxebarriak eta Pestegiak irabazitakoa Lizeaga eta Balardiren kontra. Txapeluna, emakumezko elite mailako txapeluna. Recibiremos a las campeonas de esta categoría elite femenina. Bueno, Almenarik dira, Irian Arraiza eta Enara Gaminde. Etorri egiten mesedez. Bueno, beste protagonista bat agortu behar dut, labur, Iñaki Gabarain, Donostiako udaletxeko kiroltzaile jotzia, arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Giro edarra, Antigon. Beti betzela sekulako giroa, kirolaren aldetik maila handia, baino giroaren aldetik ere ez du inoiz dezepzionatzen gure klasiko honek, ez da? Bueno, gainera ikusi besterik ez, konponketak intzenetik egia da, jende gutxiago kabitzen dela, baina egunero dena bete da Antigo. Bai, hemen publikoaren erantzuna beti sekulakoa da, oso maitatua da txapelketa da denon aldetik, eta hori diozun bezala, bueno, frontoia txukundu egin zen, hobekuntza batzuk egin dira, eta bueno, eta bide horretan jarraitu behar dugu beti instalazioak alik eta ondoen izaten. Eskerrik asko Iñaki. Zuei. Sari banaketarako prest dira ere, Donostiako udaletxeko ordezkariak. A ber, Ibar lagunari pasatu zaio sustoa, Iban. Sari banaketara, segi. Etorri daitezela mesedez, Ibon Ibarra eta Álvaro Canseco, que vengan por favor los subcampeones de la categoría promesas masculino. Ibon Ibarra y Álvaro Canseco, Antoni Inurritegi eta Agustín Soriano, antiguako pilota zailoketako kideak eman diete barekorra. Hementxe, txaloenoak, Ibon Ibarra eta Álvaro Canseco detrás, un fuerte aplauso para ellos. Bueno, eta orain, gizonezkoen promesa mailako txapeluna jasoko ditugu. Eta Bueno, sari banaketa ekitaldian gaude. txapeluna dira, Unas, Ramirez eta Ugaiz Apeztegia. Sariak eman dituzte. Hementxe dituzte txapelunak, 78. Promesa mailakoan gaude orain. Gizonezkoen promesa mailako txapeluna. Promesa mailako txapelak eta garaikurrak Ramirez eta Apeztegiarentzat. Iñigo Silbeti, Antigoko pilotozaleok elkarteko kidea, eta Iñaki Gabarain, Donostiako udaletxeko zinegotzia, saria ematen. Mila esker, Unas, Ramirez eta Ugaiz Apeztegia. Eta orain azkenik Nagusien mailako titulua, elite mailakoa. Jasoko ditugu gizonezkoen elite mailako azpitxapeluna. Azpitxapeldunak Ainab Lizeaga eta Asier Balerdi. Sari banaketarako prest Mikel Huerta eta Iñigo Silbeti, Antigoko pilotozaleok elkarteko kideak. Galdu dute finala, baina txapelketa ederra egin dute. Garaikurrak ematen Iñigo Silbeti eta Mikel Huerta, Antiguako pilotozaleok elkarteko kideak biak ere. Hortxe dituzue, Iñigo Lizeaga eta Asier Balerdi. Azpitxapeldun. Eta txapeldunak Eta orain Oian Etxeberria eta Unas Apeztegia. txapeldunak jasoko ditugu. Ondo irabazi dute 22 eta 10 finala. Aurtengo edizio honetan Txapelketako partiduri laborrenetako baten 23 minutu. Oian Etxeberria eta Unas Apeztegia. Sariak emateko Greziako txapeldunak
Nekane Arzailuz, Donostiako udaletxeko alkate ordea, eta Angel Nieto, Antigoko pilotazaleok. Del torneo élite masculino del 78, torneo Taldeko presidente ordea. Hementxe dituzue Oian Etxeberria eta Euna Xapeztegia, txaloberoa eraintzako, Nekane Arzailuz, Donostiako Federatzea eta Angel Nieto, Antigoko pilotazaleok elkarteko kideak eman dute garaikurra. Txapelketak aurtekoak eman beharrekoa eman du, oraina pelotari guztiak, irabazle naiz galtzaileak argazkirako jarriko dira, argazki benetan polita. Hor 12 pelotariak, gizonezkoen mailako 8, emakumezkoen mailako 4 argazkira, eta gero ere, giro polita izango duguna, hor bazkarian, hemendik gutxira Istignorra elkartean izango dugun bazkarian, guri ere agurrerako ordu etorri zaigu, eta eskerrik beroenak eman behar hemen egunero lanean izan dugun kuadrilari Manes Alkezar, Manes Crespo, Ander Etxenike, Iñaki Etxenike, Josu Artola eta Bizen Labiano. Besarka da handi bat. Egun guztia hauetan hor izan zeraten guztiai, eta ea suerte daukagun da 79. denok elkarren berri izateko moduri daukagun. Arratsaldeon. Hortxe 12 pilotariak